¿Qué? ¿Quieres otra chocolatina? Ez, joan bilegi. Tori, janau. Eso es una hija. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, zin dagizuegu gaur ez dugula astelen zantzurik erakutsiko. Atzean utzi du urtarrila eta otsaileak perfekzio kutsua duenez, motibatu egin gara. Perfekzio kutsua? Uste Iñigok bere tokak asetzeko aitzakia aurkitu duela. Izan ere, otsaila astelen batekin abiatuko da, gaur iaren bata, eta igande batean amaituka da. Otsailaren 28. Eta ez hori bakarrik, gaur pozik egoteko arrazoi gehiago baditugu. Egunean beinen denboraldi berria martxan jarri baita. Egin alduzu zuek zuena? Nik barriro izaratu behar dut. Jode. Nik beti azken ordurako uzten dut, baina aizu, zeatik ez dugu gaurko sarrera egunean behin moduan egiten. 10 galdera, efemerideak... Bale, ados, nik zigun ez galdezea. Bueno, nik egingo dizuet. Venga, nik egunean behin gaur, eta zuek... Nik egunean behin. Egunean behin, nahi nuke nik. Gaurko egunez 1909 urtean, Pablo Picassok bere bakarkako lehen erakusketa antolatu zuen Bartzelonako El Skatregats tabernan, laukatu tabernan modernistan. Laukatu baino gehiago bildu zirenan. Baina, galdera, guri lekarreko dugu gorko egunez, ere, jaio ziren Ignacio Díaz Olano eta Jose Etxenagusia. Etxena, margolari euskaldunak. Fariba, galdera zuretzako. Non hil zen Etxenagusia? A. Paris. B. Barcelona. C. Roma. D. Hondarribia. Roma. Bai, asmatu egin dezu. Begiak zaratzen direnean Bazenekin suerte izan da. Suerte izan da. Intuizioa. Hondarribian jaio zen, Etxenagusia, baino hil Roman hil zen, bai. Eta tartean asko bideiatu zuen eta leku askotan egintzi zuen erakusketak. Ez que ez Hondarri ez da izango, baina Roma ikusio dantzeko tasunekin da bezala. Hondarroma. Ondo. Venga, konturatu nahi zera, egunean behin irudi bat egoten dela, lehiatzerakoan, eta orduan, guk soinuaren bitartez egingo dugula. Adibidez, entzun hau zuretzako Goiuri izan. Erramun Martikorena da, artzain eta abeslari baigorriarra gaurko egunez jaio zen, baina Goiuri, zenbat urte ditu? A. 57, B. 65, C. 64, D. 67. Ez. Nola ez? Oitako ez da bat. Bai? Bai. 67. Bai! Venga, entzuntzazu hau. She did not come to us, but stayed at the Big Ivan's house, her house. Baina, hau da egunean behineko hainbat galderetan bezala, nun ez dizun gehiegi laguntzen argazkiak. Negorko egunez hiltzen John Ford Irlandar estatuatuar zinema zuzendaria, historiako zuzendaria handienetarikoa, eta zuzendari honenaren 4 Oscar sari jaso zituena. 4 film horietako zein da entzun dugun, hau, entzun berriro. Then Anharad came back from Cape Town without her husband. She did not come to us. Lau aukera dauzkazue, The Grapes of Wrath, edo Las Uvas de la Ira, El Delator, edo The Informer bezala ezagutzen duguna,
How Green Was My Valley edo Que Verde Era Mi Valle edo ez da nola ezaguntu zen hemen, eta The Quiet Man edo Gizon Lasaia, el hombre tranquilo delako hori. Hau zuretzako da, Fariba, ze pelikularekin, barkatu, ze pelikula da entzuten ari ginen hori? The Quiet Man. Ba ez, How Green Was My Valley zen, eta horrekin gainera film honenaren Oscar saria eskuratu zuen. Ba, egizue John Forre dauke anekdotat oso guapoa, Carroll Baker aktoreak El Gran Combate pelikulan esan zion, Ford jauna, ba, harinitzen pentsatzen akaso gustatuko litzaidakeela ilea solte izatea, ez? Ba, Ingmar Bergmanen pelikuletan emakume protagonistek izaten duten bezalaxe. Eta John Ford oso zalea omentzan, bea, mot xamarra, tonto xamarra zela irudikatzeko. Eta esan zion, Ingrid Bergman bezala. Eta ez, Ingmar Bergman. Eta tipo agatu zanola, como... ¿De qué me está hablando esta? Eta tipa pentsatu zen, ba, bueno, gaia zaldatuko, porque ez daki zertaz ari natzaion. Eta ja, estena iritsi momentun esan zion, por cierto, Ingmar Bergman hori zer da, esan zuena munduko zuzendarik onena John Ford zela. Fucking master! Ba, ez dakit badak izuen, baina John Fordek Clark Gable aktore handia zuzendu zuen Mogambo filmean, eta Gable bera ere gaurko egunez jaio zen 1901 urtean. Soinudun zinemaren hasierako izar handienetakoa izan zen. It Happened One Night filmak eman zion aktorenenaren Oscar saria. Baina Gone with the Wind edo haizeak eraman zuena filmagatik akaso oroitzen dute gehienek. Bazea proposa galderarako, gogoratuko duzu Scarlett O'Hara protagonista, baina norki interpretatu zuen. Lau aukera dozkegu: A. Olivia de Havilland, B. Joan Fontaine, bere izpazala, por cierto, C. Leslie Howard, edo D. Vivien Leigh. Hau badakit. Olivia de Havilland. Es Vivien Leigh. Vivien Leigh izan zen. Olivia de Havilland eta Joan Fontainen inguruan aritu gara inoiz sarreraren batean, edo saio honetan, baina... Ez azaltzen pelikula honetan Olivia de Havilland? Bai, lauak agertzen dira, lauak dira protagonistak, baina nork egin zuen Scarlett O'Hara zen galdera. Hori gertatzen askotan egunean beinen, presaka zabiltzala, eta ez dut ondo irakurri. Nik bere mozorro neukan, Scarlett O'Hararen bai, txikitan. Ba bai, Vivien Leigh egin zuen O'Hararen papera. Ba, horregaitik gogorazi dit, gaurko egunez ere jaitxo salako Vivian Maier estatu batuar ume zaintzaile eta argazkilaria. Haze emakumea. Hil arte, etzen ezaguna izan. Enkante bantean bere bizitzan ateratako argazkien negatiboak erosi zituen John Malofek eta haren erakusketak munduari buelta eman zion. Oso gomendagarriak dira, bai Vivian Maierren obra, aipatutako erakusketa eta baita haren inguruan egindako dokumental saritua. Vivian Maierren bila edo Finding Vivian Maier? Ba hemen beste galdera, zein euskal hiriburutan ikusi ahal izan da Vivian Maierren erakusketa? A. Donostia, B. Donibane Garazi, C. Iruña eta D. Gasteiz. Fariba? Donosti! Hola esate bazu, ez dizut ontzat emango, Donostia. Horra bai. Ba bai, tabakaleran izan zen eta ikaragarri, gomendagarria. Ez dakite Laster berriz ere hemendik izangote den, baina oso gomendagarria. Eta baita filma ere. Badakit filminen behintzat badagoela, seguru Marzolek Laster gurekin izango denak ikusi duela, baina benetan gomendagarria da. Edo zein kasutan Fariba, zuretzat urrengoa. Eta hau, asmatu behar duzu, seguro, ze zure neurrira prestatu dut galdera hau. انتون سر میرسد لحظه را با بزاق چسبندش ترکیب میکنه ulertzen ez Fario? شکارش میشوی رهایت میکنه عنکبوتی به جثه یک عنکبوت Galdera da, ze zinema zuzendari iraniarrak zuzendu zuen Donostiako zinemaldian lehian izan zen Fazle Kargadan pelikula. Eta aukerak dira A. Foruk Farrokhzad, B da Abbas Kiarostami, C. Samira Magmalbaf, eta D. Bahman Gobadi. Bahman Gobadi? Bai, claro, es que Faribai supera reixa jartzizkio. Bai, Gobadi zen, Ala. Nik ez, egunean beinek, Baina zuzean mister egunean behin. Zazpigaren galdera entzun.
Gaurko egunez estrenatu zen 1886an Pucciniren opera ezagunenetakoa, La Bohème, baina liburuxka etzen Puccinirena. Ze hizkuntzatan zegoen, Goiuri? A. Frantzesa, B. Italiera, C. Alemanira, edo D. Ingelera. Tio, Fabrio Banakero esago dira. Italieraz. Jo, ez da lezu entzun ba, sopranoa kantuan. Oso, no, 8. galdera, hau Goiuri zuretzat erresia eta motza. Venga. Ekonomialari bat bada, munduan, edo izan da, aski ezaguna, honako asantzuelako. Bi ekonomialari dauden munduan, aberatsago izateko lana egiten dutenak, eta txiroak hain txiro ez izateko lan egiten dutenak. A. Keynes, B. José Luis San Pedro, C. Stiglitz, eta D. Thomas Piketty. José Luis San Pedro. Zuk ustezu baiet? Zakit, a ver. Bai, eta Hey. esaldi bakarrik ez, horrelako esaldi edarrak utzi Es que zizkigun. San El Pedro. gobernar a base de miedo es eficacísimo. Si usted amenaza a la gente con que los va a degollar, luego no los degüella, pero los explota, los engancha a un carro, les azota, tal, y dicen, bueno, por lo menos, y se dice eso que es tan grave, virgencita, que me quede como estoy. El miedo. Hori nira mapetzaten deu. Eta hoi inigo egiten dugukin, momentu hontan, Zer? beldurra sartu diguzu gorputzean, eta Zer, horrela virgencita que me quede como estoy, sarrera nik ez gobernatzen. den nahi nahon bezala gehatu. Fari bauzutako zenbat jende 9. galdera, zenbat jende bil daiteke oraintxe Euskal Herrian. A. Nahi adina, B. 4 pertsona, C. 6 pertsona, edo D. Inorrez. Lau. Ez? Ez dakit, entzun nahu. Zue segurtasun arauak norentzakoak dira? Guretzako bakarrik? Segurtasun arauak norentzakoak dira? Eta zuek zer egiten duzunan barruan? Eta zuekan barruan zer? 4 pertsona baino gehiagorik ez, Ba, uste dut galdera honek erantzuna trampa xamar duela, ze... Segun, Xabin Arana Fundazioan bildu bar balin baduzu, eta Katerin bat balin badagoan prest, Eta festa egin behar baduzu. edo danakoa egin, ba, orduan bildu zaitezken nahi adina izan da. Bestela, lau Fari ba. Ontzat emango dizugu. Eta azken, Goiuri, hau zutzako, seguro ez da izatik pentsatu gustatzen zaizula Takashi Murakami Japoniar artista garaikidea, ezta? Ez dakizu zatik? Baja, hoi jaztezulako entzuten bigarren kafea. Ez dut entzuten bigarren kafea, normalen. Bale. Zeati zen Murakami zarea? Ez ba, itzein dut nik Itzein duzu, ez? Vale. Bueno, orduan jakin marko duzu, non jaio zen? Aukera, Tokion, Bai. B. Itabashin, C. Osakan, eta D. Iwo Jima irian, Irlan. Tokion. Berez, Itabashin. Hau da, zera. Donostiar batek antibotarra dela esaten duenean bezala. Itabashi Tokion dago, baina uste dut Murakamik beak esaten dula Itabashikoa dela. Tokion dago. Venga, ontzat emango dizugu. Ba, zesango dizuegu, ba, saio ederra dugula eskuartean, eta, ez dakit, martxan jartzeko moduan garela. Eta Bartzelonara goazela, Ainhoa Marsol, etxeko lanak jarriko dizkigu, barriro, telesai eta film komendagarriak aztertuko ditugu gurarekin. Bartzelonatik bidaien jarraituko du, ez dakit oso ondo nora, ze Goiurik tanato turismoari buruz hitz egin barra mendigu. Ostras. Eta lasai, humorez amaitu eta astelen honi larun bat kolora emateko stand-up komediaren inguruan ariko gara, eta barre libreko gidoilaria den Iñaki Iriarte elkarrizketatuko dugu. Ba, denak zutunik, pres gara eta asteko otsaiak bakarra du gaur, eta astelena da, ongetorri bigarren kafera. Zuekin, Fariba Seihan Uriarte. Epa. Barratzaldeon, Epa. Ze justu ez? Epa. Txege berriro, a ber, astelena da gaur, esan dugu astelen zantzuri gabekoa. Zuekin, Fariba Seihan Uriarte. Az xoma pejei, arratsaldeon. Hola, bai. Goiuri ez eiz arandia. Arrastion family. Pentsa, Bartzelonan da baino entzun dezakegu, Ainhoa Marsol, arratsaldeon.
Arratsaldeon, zemota ere. Gu ondo eta zure bai. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 152 ditu otsaiak bakarra esan da bezala eta Goiuri txakurra handi bat ikusi dut emozionatu egin da. Bi-otxo! Bigarren kafera ongietorri guztioi. Hasi barko dugu gaurko saioan, ikusten nuen abestiat prez izango genuela, baina... Supera hundik zian txakurro. Baina ze 8 ze... Ba, hemen estudiotik ikusiet kanpon pasadiala bi txakur, baina supera hundik zian. Baina 8ak zian edo ez? Bai, ni guztu baiet. Ze gauzak, Bai. Superpolite zian, Ui, ze Disney hau? Ui, ez zaitesko gustatzen kantu hau? Ui, da pixka gabonak, Bai. Zergatik hasi barren gaur saio Janet Jacksonekin. Janet Jackson. Ui, ze pasa zitzaion Janet Jackson. Horregatik! Gaurko egunez gertatu zen Superbolean, titipuntat ikusi estatu batuak hankaz gora jarri ziren. Ez barkatu. Titipunta etzen ikusi. Ez gainera, ez titia ikusi zen titipuntari gabe, egia da. Claro. Izar bat zeukan. Hankaz gora jarri zen estatu batuak, bai. Zenbat movida, aldekoak, kontrakoak, ai ama. Konspirazioaren aldekoak. Hortxe sustatu ziren zalantzak, gizakia jargia iritxiote zen edo, ez? Eta iritsiko dute zen? Bueno, a ver, baina... Igual norbaitek ez daki ondo ze pasa zen. Azaldu, venga. Super Bowleko maierako, finalean, Super Bowleko finalean, urtero egiten dute, bi... Nola esaten da, eskeni futbolaz eta ezagite zer. Bi denbora? Bi denbora esaten da? Bai. Futbolean? Bi zati, lehenengo denbora eta bigarren denbora? Lehen zatia eta bigarren zatia. Bale, lehen zatia eta bigarren zatien artean itute kontzertutxo bat bezala. Ordu laurdeneko edo gutxi gora bera. Eta urte hartan Janet Jackson izan zen hortaz arduratu zena. Eta gonbidatu zuen Justin Timberlake azkeneko abestera berarekin. Eta bestia bukatzen izela, Justin Timberlakeek soinekotik heldu zion eta trat intzion. Eta Janet Jacksonen titia paseatzea atea zen. Superbowla zer da? Munduko kirol ekitaldi ikusiena edo bigarrena edo? Lehenengo? Kirol ikusina, bai. Kirolean ikusina, bai. Eskerbite bezalantza olimpiar jokoak eta Frantziako turra, baina uste dut batu dira metatzetik eta beste egun bakarrean edo hor sailkapen ezberdinak uste badaudela. Janet Jacksonen ark. Zer esan aman zuen, bai? Baina edo zein kasutan guk ez dugu gor Janet Jackson gehiago entzun goz, Ez izu gustatzen? Niri bai. Ez bereziki. Ja, nahi bai. Bai, gustatzen izue? Bai. Osa hotz berezizedeko politiako. Bai. Venga, bale. Baina maite duten tartean murgildu behar dugula. Hori izan esan nahi nizuena. Prestatu dituzu zuen maite dutak? Haze, astelen azken okela esan dugu, baina pixka badaukagu, Ez. Baina guain txokurituko Zine zure maite duta, Fariba? Goiuri txokolatezko gaietak jaten ikustea. Bueno... Pozik jartzea? Bai. Ni pozik jartzen naiz txokolatezko gaietak jaten. Zer politxea.
Hau da, bigarren kafea, zena ez kontatzea. Amazazpi urte, bete dira gaur, Janet Jacksonek mundu hankazgora jarri zuela, eta dena Justin Timberlakein egindako Super Bowlaren ikuskizun hartan, titi baten erdia ikusi zaiolako, porque titiburaz pasen ikusi, titia ere, titiburori gabe, ez dakit, bueno, hainbestetzen ikusi, berkatu, hainbestetzen ikusi. Ez. Nola bien, Amerikarrak, Bai. Bakizu, bueno, Amerikarrak ez bakarrik, leku guztietan daude horrela puritanoak. Bakizu, Jose Luis San Pedro zerekin zer oso kezkatuta? Zerkin? Bartzelonara etorri bertzun Aita Santuak, eta sekolako ekitalde omentzan Aita Santua Bartzelona etortzea, eta esan zuten autobusetan, autobusetako autobus barneko telebizatan, eta kanpon jartzen dian iragarkietan, Aita Santua Bartzelonan zeon bitarten, iragarki horiek ezin zutela izan kondoienak. Ezin zuten kondoien iragarki jarri, Aita Santua zeon, hiri hortan. Aita Santuak ez zuen autobus hartuko, baino, eske Aita Santua dator, eta Aita Santuan jarraitzaile asko datoz. Eta orduan San Pedro galdetu zuen, aber, bale, entzun dut kondoien anuntziona, baino, larrua jo dezakegu Aita Santua Bartzelonan dago bitarten. Karminen urratxo errepidetan. Nik maite ditut Karminen urratxek. Ai, Bai. Ui? Bai. Ui, madre. Goiuri, gauza bat. Olat Salvador aurreko asteazkenan egon zen. Zure panel luminoso zoragarri hori, Olat Salvador txistearekin jarri zenuen eta oso ondo. Primeran. Bikain. Baina, 152 du gaur bigarren kafeak. Barkatu. Ez que iskutatu india zen nire kaja eta ezin da. Barkatu. Baina ze hona txistea? Nik maite ditut Karminen urratxak, baina Goiuri, zu kontatu beharko diguzu ze maite dezu. Baina ez zu gehiago kontatuko, hola? Ez? Bale. Karminen urratxak hain da poetikoa, hain dago pentsatzeko eta imaginatzeko guzti horren atzean, nahiago dudala zer gehiago ez kontatu. Vale. Norberak jakingo du, zergatik maite dituen Karminen urratxak, maite baditu norbaitek. Eta Jon Etxabek esan dugu estatu batuarrak ez Amerikarrak bai. Beti biltzen gara horrekin kontuan, baina justu eskapatu zaigu. Hor futbol Amerikarra zala eta etzala nina astu naiz. Barkatu, arren etxa behar zuaga jauna. Barkatu, arrazoiuz. 5 minutu jarriko naiz lagunik gabe. Okerrena ikaragarri moskiatzen izela, ni neu jendeak hori egiten duenean Amerikarrak editzea. Bueno, batzutan hanka sartze dugu eta... Bai. Ez gara perfektuak. Baditu dira, baina... Otsaia ez bezala, ze otsaia bai da perfektua. Jon Etxabertzoaga, badakizu otsaia perfektua dela? Ze otsaiaren batak gaur astelena da eta otsaiaren 28 igandea. Bai. Barkatuta esateu. Eskerrik asko. Majo, eskerrik asko. Goiuri, zure maite dut zein da? Bida, nik daukat anai bat, baina ez dauketa izpaik. Bai, zu bat eta Faribak bestea, idatzi digu, baina ez da izan nahi dun. De bat, irrifar bat da, ez? Irrifar handi bat. Begiri gabeko izarra. Niko. Beste entzule batek galdetu digu, aizue, argitu behar duzu zein ziren bi celebritiek antza zeukatenak hautxean? Bai, lasai, hori eriritsiko da, baina lehenengo, Goiurik esan ezala maite duen. Nik ez daukat aizpaik, baino badauzkat lengusinak. Eta nire adinekoak dira gutxi gara bera, batzuk urte batzargoa, beste urte bat gaztegoa, baino badauzkatola nire adin tarteko lengusinak, eta gaur da, lengusina horietako baten urte betetze gula. Zizonak. Eta zorionak, horitza. Daukazu aizpa lengusina bezala. Aizpa lengusina. Aizpasina. Aizpasina. Ez bere betzek idatzen du
Ainhoa Martzolek badauka izpa. Bai. Bai. Maialen, ez da egite, oso ondo nola Maialen. Maialen. Ikatzen du, Bakit lio bat gor Maialekin, Ainhoa Marzola, txaldeon. Nola esaten da, nola deitzen da zure izpa? Maialen. Ah, hola, vale. Maialen. Nola bidez idazten duen, akaso hauskera pixkat bereziagoa edo eskatzote zuen? Maialen. Bueno, Ai, Maialen. Gero gertatzen da, Bizkaialdean badaude Matxalen ere, Bai. Teixarekin, Maialen irekin, Maialen... Ziur zaudete ez daukapla astelena? Pixka bat akaso bai baino, Ainhoa Marzolekin murgildu aurretik, azaldu behar diegu gure entzulei... Zozketa! Wow. Bueno, es que eukideu pixkat eromena gure sareetan, Euskal Star Sistema ere hankaz gora jarri du, Bai. Janet Jacksonek estatu datua jarri zituen bezalaxe. Bai. Ze, bueno, lehengo astean entzun ez zuenak ez du jakingo, baina guk galdera bat uta genuen. Bi euskal zelebritik oso antzeko ahotsa dutela konturatu gara. Nor diren asmatzen baduzu, liburu bat zuretzat. Eta, bueno, zenbat erantzun jaso ditugun. Eta saiakera asko. Bai, adibidez esan ziguten Izaro eta Maia Berasturi, ba ez, Iban Garate eta Antxon Telleria, ez da ere, Sara Zuzaia eta Merina Gris, ez da ere, Maren eta Nerea Ibarzabal, Iker Lauroba eta Alexira Zusta... Txin, Iker Lauroba eta Alexira Zustarena gainera daukagu, erakusteko moduan, Pentsa. Bigarren kafean gure ahotsak konparatu dituzte. Zein da zein? Bigarren kafean gure ahotsak konparatu dituzte. Zein da zein? Ba, nahiko agerikoa da, zein zen zein, ez da? Hau Alexira Zusta da. Bigarren kafean gure ahotsak konparatu dituzte. Eta hau Iker Lauroba. Bigarren kafean gure ahotsak konparatu dituzte. Bueno, airetxo bat akaso badago. Bai, baina guk esan genuen, emakumezkoak zirela... Pista pila eman genituen eta jendea ez da aklaratu. Izaro eta Itziber Garmendia, oirik ez da, Gorka Urbizu eta Abiko Ierai Gaskon, Jon Martin eta Mikel Marquez, eta hori jende asko esan du, bai. Jende asko esan digu, Zurine Hidalgo eta Anita Parker, bueno, Ane Martínez, bueno, erantzun pila bat jaso diteu, baina hemen arazoa da, nik esan ditudan izen horiek, diala, erantzun okerra. Esan zuten Jon Elaspiur eta Oiana Azkue. Baita. Zinaten urruti, baina. Eta, noski, gu gaur erantzuna emango dizugu, ze norbaitek idatzi zigun esateko baita, bueno, bida, zozketa, bosta xola, baina nik ja kuriositateakin ezin dut. Orduan, nola egingo dugu inigo? Esan ingo dugu erantzuna, edo entzun ingo dugu erantzuna? Entzungo ditugu piak elkarrekin, pentsa. Egia esan, momentu hortan nik klasean dengon, eta antzerkiko kideekin, eta jakin dut, eta, bueno, eromena denok, eta korrika etorri naiz, aldatu, eta eromena goitza. Eta ja nik eranamen bat, limoiakin, gatzakin, ez dakiz zer, eta neuken artegi bat, desastrosoa. Ba, hortxe jarri dugu, entzun duzu, Zein zen zein? Tan, jazta. Ez dago misterio gehiago? Ez dago misterio gehiago. Gure bi ahotsak, Izaro Andres eta Jon Elaspiur zian. Entzun berriro! Momentu hortan nik klasean dengon, eta antzerkiko kideekin, eta jakin dut, eta, bueno, Jon Elaspiur da. eromena denok, eta korrika etorri naiz, aldatu, eta eromena goitza. Eta hau, Izaro da. Eta ja nik eranamen bat, limoiakin, gatzakin, ez dakiz zer, eta neuken artegi bat, desastrosoa. Ba, hortxe daukagu, eta garailea Bilbon da, eta Aruntza bidali barko dugu liburua. Helenak irabazi du, ark bakarrik asmatu du, hori bai onartu zigun. Beste norbaitek asmatzen badu, harentzat zenik egun erontzuten zaituztet, eta gehiegi zagutzen zaituztet, eta badakit Jone Laspiurrekin aritu zaretela, badakit Izaro oso gertuko duzuela, ez dakit fitxatuta daukat pixkat rolloa, da orduan, erresagoa zen. Baina, Helena, ez du beste inork asmatu. Así que, bialdi barko dizugu liburua. Harremanetan jarriko da, bigarren kafeko administrazio sistema burokratiko zabala, eta helaraziko dizugu nola bai, moduren batean. Wow. Ante notario. Zorionak, Helena.
Ba, egin barritu golako gehiago, Bai, ze gaina... Karo, gure entzuleak jarri zian nola aztoratuta, zeinote dira, baina euskal celebritiak ere hor urduri jarri zian, Hoixe jarri ziala. Eta egon ziran konparazio spoilerrak, egin ez ditek Konparazio spoilerrak? Bai. Galduta nago. Spoileran egiten hori naiz. Ui. Ai, galdu naiz. Ui. Ba, ez errez. Keep Calm and Bigarren Kafea. Denetarik egon zela eta asko egon dira hor. Aiba, nik honen antza daukat, nik beste horrena daukat, batzu izango zieten, beste ez, baina edozin kasutan, Ainhoa Marzol hortxe daukagula Bartzelonan prest, etxeko lan gehiago jartzeko, Marzol, beldurra hartu dizugu, pixkat. Bai. Astetan gutxi dago, Bai, bale. Bai. Hobeto. Pelikula bat. Ai, ordu ningo dugu, tabernek iteuten bezala, deskantxo eguna. Bueno, deskantxo pila badik. Bueno, bai, gaixoa. Bai. Bale, orduan, telesaile dagokionez, zenba dauzkagu, bi? Bi. Vale, bi ondo daude. Eta bi aurkitu ditut, baina jarri nazio behidatun jarrita. Bai, super zaila. Eta behar izan dude, astean behin kapituluak ateratzen dituzten gauzetara. Wow. Trenen pelano aero haiek flipatuti. Oso, basiko naiz. Hau da, lehenengo betxikola, ez que hau super guai dago gainean. Hau da Dickinson. Apple TV estrenoan aterazun telesailan, lehen gauzean, orain bigarren temporada ematen ari dira, eta egiten ari direna da, astean egun astero kapitulu bat ateratzen dutena. Beraz, gutxi gora bera kontatu du. Berri bat dakela. Eta unun ikusi daiteke? Apple TV. Eta berezia da, ze ez dakit, Emily Dickinson poetaren bizitzan oinarritua dago, baina bai Emily Dickinson dela pertsonaia bat azkenerako bere poesia guztiak bera hilostean ateratzen, eta historian zehar, bere historiaz idatzia dago zati bat, eta gero haren zokoetan espazio asko dago inventatzeko, esan daiteke. Orduan, seria nahiko fantastikoa da, nahiko berezia. Hala, baina zaldi horiek azurretazkoak zian? Naho trailerra ikusten pixkat. Bueno, kontatu behar dugu, momentu batean nola utxune bat sortatu da, oso goza xelebreak gazatu zeigu. Oso goza xelebreak. Bale. Ni ere urturi negoen. Lasi, Marzol, eski flipatzen ari ginen, barkatu. Badakizu, ez dakizu zetzara etorri, noiz bete etortzen zaren. Baina, gure bigarren kafearen laborategia kalean dagoela, eskaparate handia du alde batera, bestera, orain telo jetxita daukagu, segun eguna nola daukun, horren arabera aritzen gara, eta lehen pasadira bitxakur handi. Bueno, 8. Kale erditik eta goiuri gaitu da, 8ak eta bain zuen mutil bat, gitarra batekin, txakurrakin zuen mutila zala. Bai, txakurrakin zuen mutila zuen, bai. Gitarra batekin hola, atarian, gehatu naiz pentsatzen, gaur ez daukagu musikari entrevistaturi gurean, eta begiratzen nien goiuri eta fari bari, nola, zuek lotu duzu entrevistaren bat eta aztu zeigu komentatzea, gidoian ez dago, baina oso ondo, improvisatzen dugu, ez da barazorik, eta ez, tipoa hemendik zebilen musikari bat otezala, eta elkarrizketaren bat edo egiteko, zuzenean ari gara, eta guzti hori gertatu da Emily Dickinson inguruan ari zinela. Baina hau gure entzule izango, ez? Bidaz egin duen lehenengo pasada txakurrekin bazekilako, hori arreta ditugu zigula, txakurren asunto honez, eta gero txakurrak abandonatu ditu, eta gitarra hartuta etorria. Hamburguetzela erabili ditu txakurrak. Astelenetan oso txakurzaleak izan gara. Horentxe, nora oteiz ez da gurera etortzen txakurren inguruan aritzera, baina denbora askon txakurrak azartu ditugu astelenetan, eta honek bazekin zerbait. Eta musika ere egiten dugu. Oso ondo indeo, ez? Aizu, aurrengon etortzanen, txakurraken etortzan. Beraz, Ainhoa, ze gertatzen da? Zaldi horiek ez uretazkoak ziren? Bai.
berriz bueltatzen naiz, orduan berriz azten naiz, pixka bat naztu naiz. Barkatu. Narekin eskolekatuta gehatu naiz. Bai, gure bai. Barkatu. Bai, eginan Dickinson telesaietaz izketan, Apple TV dagoela, eta Emily Dickinsonen bizitzan oinarritzen Eta egiten duena da, berezitasuna du azkenako epokako seriak izaten dire, telesaiak izaten direnak, askotan dutela oso historikoki oso zentzudunak izan behar dutela beti pentsatzen da, ez? Eta honek egiten duena da azkenako gaur egunera ekartzen du modu batean, bai hitz egiteko moduagatikan, bai elementu fantastikoak sartzen dituzte, adibidez heriotzaren figura dago hor, bere poesietan asko agertzen dena, eta heriotzaren papera adibidez Wiz Khalifak egiten du. Beraz badauka xarma oso berezia. Bai. Eta berriro lokal topatu dugu zaldi hoien momentua. Eta bai badago hor ez da egitor bada filosofian ere gurdi egodunaren mitoa, eta ez da egitortik. Bai, eta eriotza eta zaldiak oso relazionatuta. Bai. Etxeko lanen zerrendara orduan, ez? Etxeko lanen zerrendara. Baina hau barkatu bainoa zer da, astean behin atal bat. Bigarren denboraldiarekin dijoaz, beraz, bigarren denboraldia bai dijoala astean behin ateratzen kapituloak, baina lehenengo denboraldia osorik dago. Eta gero azterketa ingo diguzu? Beti etxeko lanak eta beti etxeko lanak, badago azterketa? Igual egun batean sorpresa, azterketa egiten dugu. Azterketa sorpresa, baina gauza beldurgarriagorik ez dago. Eta maite dut galdetzen diazutenen, ni maite ditut azterketak. Ez tezu inoiz amets gaizto bat izan azterketa baten atarian egon eta ikasi ez tezuelarekin? Bai, ez? Denok izan dugu hori, zuk ere Marzol? Bai, klaro. Bai. Askoz laseago geratzen ez. Vale, ya está. Uste nonez ni ikasle txarra nintzen eta orduan hori pasatzen zaitez. Zuei ere gertatu da zaizue. Bueno, lehenengoa aipatu dugu beraz, Dickinson, Emily Dickinsonen bizitzan oinarritutako telesaia Apple TV dagoena, eta bigarrena Palomitak. Pixar Palomitak. Pixar Palomitak dirala... Bueno, aurteko astean atera zituzten, eta egia esan aurteko astean telesail pila genituen ez dituen eztabaidatu, beraz aste honetan ekartu ditut. Eta hauek dira, ez dakitzuek gustoko dituzuen Disneyeko pertsonaia sekundario gehiago direnen animazioak, historio txikiak dira, eta beraiekin telesail bat egin dute. Hau da, ez dauka inungo zentzurik, ez dago historia bat, baizik eta, historia txikiak dira. Baina, nahastu egiten dituzte? Ikusi dugu hor... Koko, Nemo... Ez bakoitza bere unibertsuan. Bakoitza bere unibertsuan, beraz, olako spin-offar ezin digu deitu. Laburmetraitxoak edo eredua bekartuta, ez da? Hori da, Palomitak. Esan dezakegu. Eta daude, pila pelikuletakoak, ikusten dugun bezala irudietan, Cars, Coco, Toy Story, denetikan dago. Koko! Wow! Koko! Oso proposamen hona da, Bai, Igo, jarriko dugu Kokoren abestiren bat, gaur momenturen batean. Venga, Inoa Marzol agurtzeko jarriko dugu. Bai, Koko! Ai, ama, astelena ez, larun bat adokagu bai. Pixar Palomitak, ze honak. Eta hau imaginatzen izangoela Disney Plus, ez? Bai, hau Disney Plus. Palomitak jaten dituzu ezuek? Kontrobertsia gontzan, oain dala batzuk. Anuntzioen batean Disney Plus esate zutelako eta jendea zegolako. Ez hau Disney Plus izan behar. Bai, leitmotiven Berto Romerok jaso ditu, iragarki desberdinak, non jendeak esaten duen, batean esaten dute Disney Plus, bestean Disney Plus, bestean Disney Plus. ¿Y se enfada si dices diferente la gente? Es que Goiuri deskubritu ziten gauza bat eta fascinauta nauka. Eta ez zaita asko gustatzen. Eta barre egiten dutela euskaldunok esaldiak antolatzeko eta ordenatzeko daukagun joerarekin. Gazteleraz. Baina, gero galdetuko diogu Iñakiri, Mendato, gero ukiko dugu Iñaki Barra Libreko gidilaria, aber umorea goiti bera hobeti gora edo aber zer. Beraz, telesaietan badugu Dickinson eta Pixar Palomitak,
Ze ona, palomitak. Galdetu behar nizuen palomiten inguruan, baina tira, aurrera egingo dugu. Pelikuletan murgildu behar dugu eta hemen badauzkagu bat baino gehiago, eta itxura oso nekoak, Ainhoa. Bai, pelikuletan badago hainbat ikusteko eta gainera gauza onak, ez dira dozer gauza. Azteko daukagu Palm Springs, ekarri dute, aurreko urteko pelikula bada, baina aurten ekarri dute Movistar Plusera, eta irudietan ikusi dezaketen bezala, komedia erromantiko bat da, eta protagonista bezala ditu Andy Samberg, agian Brooklyn Nine-Nineetik eta gustuko dezutena, eta Christine Milioti, dala Hawaii Met Your Motherreko amaieran agertzen dena azkenik. Bai, ama famatu bai. Hori da, bai, azkenako mundu guztia geratu zena horrela. Eta badautza, komedia romantikoa izan arren, bere Sandantzeko kutsu independientea, Sandantzetik pasata dagoelako pelikula bera. Eta ezkontza baten egunean, denboran harrapatuta geratzen diren bi protagonista hauen inguruan dijoa pelikula. Osea, da egun bat, behin eta berriz? Hori da, bai. Oi. Ba, ez dakit guain koronavirus garaietan pelikula hoberena izango denik, ez? Word flashbacks. Aizu, Ainhoa, azken egunetan pelikulan inguruan hitz egin duzu zure sareetan? Nik ez, doain dela urte bete da ikusi nun. Eta orduan hitz egin nun, eta hola utzi nun. Ados, ez da egit, holago deja vu moduko daukat, norbait. Bai, atera, jendeari da, pila bat hitz egiten hontaz. Ekartzen dituten pelikulak puripurian da. Hori da, horrexatik izan lotartuenek puripurian, bai, irakurri dut nonbait kritikaren bat esaten zuena, zin egiten duena eskaintzen duen pelikula horietakoa. Wow, alegia. Bai, proposatzen du, hori, tarte majo bat, dramarik edo sakontasunik ikaragarri gabe, baina gustora aritzeko moduan, eta hori bete egiten duela, hori da irakurri duena, bai. Eta uste nun, akaso ez duri irakurri nizula nun, bai, horregatik galdetu dizut. Segutxirekin konformatzen garen, Baina kritika oso ona jako dituela eta ez dala normalean komedia romantikoak ez dutelako horren irudion ematen kritika espezializatuari. Ez dakegu machistak. Baina gutxikin konformatu ez dakit goiuri niri. Filmatek ez dakit bere trailerrak edo haren inguruan irakurtzen duzunak sortzen dituen aurrikuspenak betetzea asko iruditzen zait. Eskatu beharreko zerbait, baina... Asko iruditzen zaizu, askok ez dutelako betetzen. Adibidez... Baina ez da eskatu beharreko zerbait. Bai, baliteke. Oinarrizkoa da, Bai. Baina bai, ez zaiten arazo dizu. Ez zaiten gutxi iruditzen, baina kaso itura faltagatik. Goia sariak ere iritsiko dira, eta horren inguruan hariko gara, baina La boda de Rosa aurrekoan ikusi nun, eta halako... Traumatuta geratutzea, Bai, pixkat bai, baina bueno... Horreko astean ere batzen nun. Ipatu nun, bale. Bai, adina, jan ez gogoratzen zesate dudan. Hainbeste gauza esate ditu, saiontan. Ustak idalaz esaten dudan. Tira, Palm Springs horren jarraian edo, badugu, bai Movistar Plusen eta Filminen ikusaiteken beste pelikula bat. Hori da, nik frantxez ez laro gehieta bostez dakit esaten. 25 izango da, ez? Frantzesa ez da? 85, barkatu bai. Pues, 85. François Ozonen pelikula berria. Oain dala, aurreko urtean zinemaldikan pasatzen pelikula izan zen, eta karteleran ere egon zen zinetan. Bai. Baina oso denbora gutxi egon zen. Segituan zinema guztiak itxuzten momentu hortako batean izan zen. Itxure ikaragarria du pelikulan, ere ni gara jartan ikusi nahi nuen zinemetan, eta egia da arrazoia nekien hori izanik edo ze pasatzean, baina nuen ikusi eta itxialdiak harrapatuko gintun orduan. Bai. Hau da pixka bat, kolni bai hornen. Oixe esan behar nun, oso antzekoa dirudi. Bai. Rolloa bintzat, estiloa edo, oi?
Bai, bi mutil gazteren arteko amodio historio bat, 80. hamarkadan, Normandian, Italiaren hori, bueno, pixka fresko xio. Eta udako oporretan, beraz, bai, total. Eta baina egia da, bueno, bai. Bi aktoretako bat kanibala da? Oi ama, Koiuri. Ez que horrekin bai traumatizatuta nola. Espero dugu hemen ez. Espero dugu ez. Baina hau da aktorea? Ez, baina esan du, pelikula honek, antza daukala Call Me By Your Name. Ados, hori da. Eta Call Me By Your Name, vale, listo. Vale, Call Me By Your Name. Bai, listo. Trauma. Bueno, bigarren proposamena hause dugu, 85ko uda, edo frantsesez auska ezala nahi dunek. Oi, guain dela, 83ko uda, oso pelikula polita da. Baita. Zena 83ko uda? Filminen uste dago. 83ko... Baina historia bi emakume homosexualena da? Ez. Bada beste bat? Ez tiu... Bai, hau da, Carla Simonen... Bitu. A ber, barkatu, baina horrekaz atarradia zen anuntzio luze bat emoten deu. Ya está, sandot. Bale, ya. Ui ba. Aizu, nola etorrizate gaur? Gainero etorri gara. Barkatu hori bota mierda. Ez que zitzetan bat gustatu filma. Baina ze bazkaldu ezu, Jesus, neska motilak. Bueno. Ainoa, mesedez, jarraitu durrengoak itz, aserretu ingo gara, Ez, aserretu beharrik ez dago, Iriti diferentieko, Claro, ikuspuntu desberdinak. Bisitasun gehi emate, gauza betarako. Bai, datorren pelikula ekartzen duguna nahiko kontrobertsiala da, eta honek bai ditula munduko polo guztiak biltzen ditut. Crash pelikularen zineetako reestrenuata zaigia, eta Crash hau da 1986ko Cronenbergen pelikula, ez konfunditu 2004ko pelikula honenaren Oskarra eraman zuen beste pelikula horrekin. Eta Crash da heavy. Crash da J.G. Ballarden novelan basaturiko pelikula, eta beak iten ditu novela distopikoak, bere da adibidez High Rise pelikula, eta hori hontan ere distopia moderno bat lantzen du, gehiegi esan gabe esan dezaketena da, kotxen istripuetan ez zitatzen den jende talde baten inguruan dijoala. Something we are all intimately involved in. The reshaping of the human body by modern technology. Were you badly hurt? Describe it to me. You coming? Pelikula berezia. Dudik gabe. Eta kitzek ikustea jongo zaten. Ez que nahi olako goza jartizkiazu eta gero ez dut ondo loiten. Horreko asteren iargi betea zalako. Gaur, Ainhoa Marzolen proposamenen erruz. Barkatu, zuk esplikatu barko duzugunen baten goiuri, zeitezun gauetan, lo ez egiteko. Ez, hemen fariba beti kulpa gure izateare ez dakit, nik osondo da hon. A ber, bigarren kafea ditunan programa baten aizeate, ez dakit, Marzo larrazoi, isiliten naiz. Ez da horri aurre egiterik. Bide batez, Markok esan digu, ongi erranduzu, frantzesez, oso ondo oskatu hemen dugu. Ez da egit berriro esaten baina. 85. Bost. Larogeita zortzin, no? Larogeita bost zuretzako zer da, gehiagi ez? Larogeita zortzila gazte xego. Nahikoa dugu, Ados, bueno, eta azken filmaren proposamenari heldu behar diogu.
Crash atzean utzita, ea honek, ez da egit, gorpuz gizalarru hobea ematen digun, The Dig izena du, Netflixen dago, drama biografikoa da, zer gehiago, Ainhoa Marzol? Bai, drama biografiko bat, zaton juko indusketa arkeologikoaren inguruan, 1928an. Bai, justu bigarren mundu gerraren ateetan daudenak, esan dezakegu, eta bai dala pixka bat, bai drama biografiko, drama romantiko, drama, eta bere gauza, famatu nahi egin duen gauza, izan da zenako, bildu ditun aktore guztiak, dauzka, Carey Mulligan, Ralph Fiennes, Lily James, Johnny Flynn, denak daude hor. Eta hori da. Pelikula bat, lasai ikustekoa, nahiko preziosista izaten dira, fotografi politiakin, dena, eta hori da. Ez zara handirik gabe. Why would anyone want to bury a ship? I would expect this is a grave of a warrior. Or a king. But there's more. There's much more. War's looming. All hands are on deck to excavate before hostilities begin. The Dark Ages are no longer dark. Everyone's going to want a piece, and this is your find. Why else will you be playing around in the dirt while the rest of the country prepares for war? Does that mean something? Ralph Fiennes pila bat gustatu zait. Eta aktore principalak Nadia de Santiago, aktore espainiarraren kriston antza dauka, ez? Egia da. We're part of something continuous. Life is very fleeting. I've learned that. Would you have dinner with me? Hauko gesto hori. There's moments you should seize. Ze ona? Bai. Crash baino beto. Zein baino? Crash baino beto. Crashekin ez dizazula goiurik orain, gorputz txarra edo errusentxaziotzi, ze zuagurtzen zaitugunean, ark dakarren gaia, tanato turismoa da, Ainhoa. Tanato turismoa. Zer guai. Eta beste gozat esan egin izuen, leno, ET85 edo Verano del 85, laroita osteko da, eta zari zinetenean, bala beste pelikula bat, eta ipatu duzu, eta ez, nik buruan ukan, bi emakume frantziar lesbianen historian oinarritutako pelikula, eta etorri zait, frantzesez La Belle Saison da, o La Belle Saison, ez da inola oskatzen dan, baino, filminek, edo gaztelerazko itzulera Un amor de verano zen. Eta horrek gogorarazi dit Catherine Corsiniren pelikula bat. Eta oso gomendagarria. Ez da puri-purian dagoena, baina. Udago gokan gaude. Bai, pelikula gogorra da, baina bai, ikusten da Frantziako udaren estetika zoragarri bat, eta bai, bi emakumen arteko amodio historia bat, 60 hamarkadan. Bai, Frantziako maiatza horri inguruan dabil, eta tira, hori gogorazi dilen, eta hor geratu naiz, hori esan nahian, eta esan nahi nizuen. Baina, hau dena esan da, errepaso egingo du, Dickinson eta Pixar palomitak dauzkago telesaien artean, eta pelikulen artean, Palm Springs, et 85, Crash eta The Dig. Hartu dituzea punteak? Bai. Baina nahi esan diazu koko jarriko zenean. Ui, abertzazi nahi zu. Ez dakit hor bigarren kafeko playlistean behidatu. Beraz, etxegoranak egin dituzu. Noski? Ez ka, inoak esan du egunen baten azterketa sorpresa jarriko igula, nila aurduri nago. Que el cielo no es azul, ay mi amor. Beno un poco loko kantuenekin agurtuko dugu Ainhoa Marzol, Bartzelonatik, mila esker datorren astelenean gehiago, eta zerbait. Agur, guapa. Aio, Ainhoa, izan ondo. Un poquitito loco, estoy adivinando qué quieres y pa' cuándo, y así estoy celebrando que me he vuelto un poco loco.
tú me vuelves, eso está un poco loco, tu mente que despega. Tú siempre con ideas, con mi cabeza juegas. Todo es un poco loco. Gogoratzen duzu Espainiar estatuan film honen inguruan izan zen polemika? Ez? Kokorekin? Bai. Kokorekin? Aiba. Bai. Ez? Gazat esan barri ez dut gogorra izan di, baina kosmopaletismo polemika bat izan zen. Ze, bazen orkexa bat eta zen, bikoizketa Latinoamerikarra den izkerarekin egin dute. Eta zen, como, hola kaixo, Latinoamerikarrez, da, ez dago bikoiztuta, horrela da, original entzuten ari zarete, bai, eta jendeak ez zuen, eta bai, pixkat olako aserre tonto xamarra sortu zen, eta saretan jendeak pixkat, tematu zen horrekin, eta batean norbaitek azaldu behar izan ziren, naizue barkatu hau. Horrela da, osea, lasai izaz gertatzen, baina horrela da. Ba, aurrera goaz, tanato turismoari buruz hitz egin behar dugu, eta hemen ez dugut eufemismorik erabiliko, akojonauta gaude. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Fariba, zuk ondingo zulo gaur? Bitu, nik insomnio dexente haukat orduan zatuzte. Berdin zaizu. Ja, berdin jat. Ni jargi beteari buelta ematen abil bainek. Baina, goiurik, tanato turismoari buruz hitz egin nahi digu, tematu da, hau ere? Temato turismoari buruz hitz egin nahi digu. Finigo. Baina tira, senti zaitez libre. Ba, aurreko astean holokaustaren biktima konpontzeko nazioarteko eguna izan zen, okerrez banago asteazkenean, urtarriak 27, komentatu genuen hemen bigarren kafean, eta horren harira, ba, askok sareetan Auschwitz edo Mauthausen konzentrazio esparruetako argazkiak partekatu dituzte, urtero egiten duten bezala. Eta argazki horien artean, tamalez, ikusi genituen selfie asko. Selfieak Auschwitzen irripartxu, selfieak eskuekin garaipenaren ikurre eginez, selfieak Auschwitzeko trenbideko erraietan akrobaziak egiten. Azken finean Auschwitz, ez dakit, sekulako erakargarritasun turistikoa duen lekua bihurtu da. Eta lehengo urtean, Auschwitzeko museotik, beharaiek mezu bat jarri zuten sareetan abisatzeko guk Auschwitz irekitzen dugu bisitarientzat, zuek historia ezagutu dezazuen, baina ez eta argazkiak atera, baimenduta daude, argazkiak ateratzea baimenduta dago, baina ez etorri hemen irrifartxu edo bideoak tuerk eginez, Auschwitzeko trenaren ondoan, edo irrifartxu eta festa bat izango balitz bezala. Argazkiak atera, nahi balin baduzue, gero zuek etxean ikusteko edo inguruko irakusteko, baina errespetu pixka bat. Erotzen nahi geha Instagrameko mundu honekin. Bada, beste leku bat oso tipikoa gauzoiek egiteko, argazki axoela gai xamarrak egiteko, eta da, esango nuke Berlingo holokaustoaren hilerria, ez da? Oida. Horre ere, ikusten dira jendea hilerri kutxoien gainean xerita... Eta ez dakidak izuen Ramsesen momia, Egiptotik Frantziara eraman behar izan zutela, eta horretarako pasaporte bat egin zioten Ramsesi. Eta pasaportean agertzen da Ramses hilda. Hilako bati pasaportea, bai. Imaginatu. Aiba. Bai. Baina ez da selfie bat. Ez da selfie bat, ez. Ez da selfie bat. Zintzuen egin. Zintzuen egin. Bueno, baina ipatu ditugu selfieak eta ipatu dugu Instagram eta zoramen hau, baina egiari zor eriotzarekin eta sufrimenduarekin lotutako lekuak bisitatzea ez da zerbait berria, ez da selfie makillarekin batera asmatu den zerbait. Mark Twainek atal oso bat eskaini zion Pompeiari Innocents Abroad liburuan. 1863an turista asko jotezian Gettysburgeko zelaietara, estatu batutako gerra zibileko guturiko doltsunetako baten ondoriok ikustera,
Txehovek, ostiralen aipatu genuen, Txehovek 1880 urtean bere lana eta bere ibilbide ospetsu alde batera utzi zuen, berak izan izurako munduko lehen gulag turista. Wow. Edo beste adibide bat, hor daukagu Taj Mahal. Taj Mahal hilobi bat da. Eta azkeneko 500 urtetan munduko bidaien zirkuitoaren oinarrizko elementu bat bihurtu da Taj Mahal. Milaka pertsona joten dira. Taj Mahal munduko 7 marabilen zerrenda hortan dago? Baliteke, arazoa da daudela antzinako 7, gaur egungo 7, zerrenda desberdinak. Baina egon da, Egon da. Mundu modernokoan, Chichen Itza, Yucatanen Mexikon, Erromako Kolisio Erromatarra, Brasileko Cristo Redentor edo bertan dagoen estatua, Txinako Arresia, Peruko Machu Picchu, Jordaniako Petra eta Indiako Agran dagoen Taj Mahal. Hori, begira, ikusten Taj Mahal, eta azkeneko, 500 urtetan, da bidaiatzeko Indiara joten balimatzea, oso oinarrizkoa Taj Mahal bisitatzea, eta hilobi bat da. Orduan, kontsideratu daiteke tanato turismoa. Baina zer da tanato turismoa, galdetuko duzu. Hori xari ginen galdetzen, Goiuri, zer da tanato turismoa? Tanato turismoa edo turismo beltza, edo turismo iluna, edo minezko turismoa, inglesezko black tourism, dark tourism edo grief tourism, eriotzarekin eta tragediarekin lotutako lekuetarako bidaiak biltzen dituen turismo mota bat da. Berari referentzia egiteko tanaturism inglesezko hitza erabiltzen da, eta dela antzinako grezierazko tanatos hitzetik datorrena, eta tanatos da eriotzaren pertsonifikazioa. Hau, tanato turismoa izango litzateke pixkat Instagrameko antibidaia. Ez da ondartxuriak eta urdinak eta igrileko infinituak. Baina badakizu zer falta zaion, broma bat esango dut, baina hankazu egia izan daiteke. Horri modan jartzeko? Zer? Traola, hashtag bat. Tanato turismoa jartzen badio, hasiko da jendea hori ere publikatzen. Arazoa da, publikatzen dutela. Publikatzen dutela. Bai, orduan da, Instagrameko antibidaia deitzen zaio, baina ja antibidaia horri ja buelta eman zaio, eta ja da Instagrameko bidai bat. Baina, tanato turistek, behaientzat, interesantiago dute eriotzak protagonismo handia duten lekuak interesatzen zaizkie, tanato turistei. Eta azkeneko urteetan, ospea handia hartu du turismo beltza edo turismo ilun honek, ez dakit, nik ez diot errua inorri botako, baina Netflix, HBO, a ber. Netflixek 2018an Zelanda berriko dokumental bat estrenatu zuen, Dark Tourist deiturikoa, eta hor daukagu David Ferrier kazetari Zelanda berriarra, estribi bitartez jarraitzen gaitu zuenok ikusiko duzue, eta, beak dio, bizitzaren alderik arraroenak erakarri nau beti. Hori esaten du, telesaiaren hasieran, azaltzeko, zegatik juten dan leku, zoro, makabro edo morboso horietara. Turismo beltzaren behin betiko esperientzaren bila doa David Ferrier 8 ataletan zehar. Eta, atal bakoitza dago, edo munduko herrialde, batzuk kontinente, beste batzuk eskualde bate eskainita, baina, bananduta daude. Eta hor, saietzen da bea, erantzunak aurkitzen. Azaltzeko zergatik duten horrelako ospea horrelako bidaiek. Eta, berak, heltzen da azkenean ondorio batetara, eta berak esate du, behar bada turismo ilunaren helburua bizirik egoteagatik zoriontsugo sentitzea da. Wow. Eta hori esaten du adibidez, uste juten dela Fukushimara, eta gero juten da Fuji mendiaren azpian dagoen suizidioaren basora, eta hor paseatzen aitzen da, eta hortik paseatu ondoren basaten du, agian helburua da pixkat bizirik egoteagatik zoriontsuago sentitzea. Beak dio baita turistak euren beldurrei eta aurre iritzei aurre egiteko joaten direla leku horietara. Edo, behintzat beako izaten du, juten danen Benin herrialdera budu iniziazio errito batean parte hartzera, edo gero juten da baita Niborlean zera, eta han benetako kakotxitartean, benetako vampiroak ezagutzen ditu.
Dark Tourist estrenatu zen, eta handik urte batera HBOk estrenatu zuen Chernobyl. I'm pleased to report that the situation in Chernobyl is stable. In terms of radiation, Turismo ilunaren adibiderik berriena da, zalantzarik gabe Chernobyl. Chernobylgo zentral nuklearretik gertu dagoen eremua bereziki Pripyaten. HBO-ren Chernobyl mini telesaia estrenatu zen, eta estrenatu ostean, 140 igo zen turisten kopurua. 2008an nola koronavirusak pixka tankaz gora jarri digun bidaiatzeko nirrin hau, datuak ez dakizkit zehazkitzen nolakoak diren, baina 2019an 124.000 pertsona joan zian Pripyat bisitatzera. Jakingo dezute, baina pixka testu inguru bezala, 1986ko apirileko istripu nuklear larriaren ondoren, Pripyat hiria bere langilei ostatu emateko eraiki zen hiria, ia osorik ebakuatu zuten 48 ordu baino gutxigotan, eta geratu zen denboran izoztuta. Bertako txokoak duela 35 urte zeuden bezala ikuste daitezke, objektu guztiak bertan daude, korrika atea behar izan zuten familiek eta gauza asko utzi zituzten atzean. Eta Txernobylgo tanatu turismo tur horien beste erakargarritako bat da babuskak ezagutzea. Eta babuskak dira emakume batzuk itzuli egin direnak, han ingurura bizitzera, nahi dutelako bere bizitza berre egiten saiatu han, eta ez bazterketa eremuetan. Eta orduan antelotzen dira tur pila bat, aurrea joteko, baina Chernobyl edo Pripyat bisitatzea oso arriskutsua da. Izan ere inguruko leku askotan oraindik erradiazio maila oso altua da, eta bidaia hau egitea erabiltzen duten turismo ilunaren zaleak, gaixotu egin daitezke. Eta Dark Touristen ataletako batean, uste dut joaten dela David ara ikustea. Baina, Pripyat ez da leku bakarra, eta ekarri dizkizuet beste adibide batzuk. Entzun, apuntatu, agian interesatu zaizu, Lituaniako Karosta kartzela. 15 euroren gatik, kartzelan lo egin dezakezu, presoa izango bazina bezala. Hau, ez da hotel bat lehen kartzela izandakoa eta guain hotela dana. Ez da kartzela, eta zu ordaintzen dezu 15 euro, eta han, zuzea presoa, eta preso bezala tratatzen zaitue, eta horrei igarotzen duzu gaua. Eta ez da oso esperientzia atsegina, kartzela ez daklako leku atsegin bat. Baina jendea juten da. Gero daukago adibidez, Irlandan Lip Castle. Lip Castle da 13. mendean eraiki zen gaztelu bat, eta dauka kapera bat. Odolezko kapera deitzen zaio gaur egun, zehan gertatu zen fratrizidio bat. Han gizon batek, apaiz bat zegoen meza bat ematen, eta apaizan anaia altxazan, eta ezpata batekin zap! Bere anaia akatu zuen, eta gorputza zeharkatu zion ezpatarekin. Eta guain bihurtu da, ez bisitarako leku oso aproposa, askoren ustez. Gero daukago dibidez Ruandan, Murami eta Niamatar eremuak. Ruandako genozidioa, 1984 urtean, 1.000.000 heriotza eragin zituen. Hau izan da azkeneko urtetako hilketarik handiena eta basatiena. Eta genozidio hori gertatu zen lekuak bisitatu daitezke. Adibidez, aipatutako Murambi eta Niamatar. Edo gero daukago Tualsleng, krimenen museoa, hau dagoela non fenetik gertu, Kambodian, behin eskola bat izan zen, baina Khmer gorriek SO-21 bat bezala berri zendatu zuten, eta SO-21 bat izan zen tortura, galdeketa eta exekuzio zentroa edo kartzela. Eta bisitatu daiteke baita. Edo gero, eta hau oso eroa da, eta hau Dark Tourist ikusi dezutenak edo ikusi nahi duenak bertan azaltzen da, Mexiko eta Amerikako estatu batuen arteko mugan turba dago, izan aduna Run, Hide, The Illegal Border Crossing Experience, orduan zu jutezea. Itzulpen izan zen, korrigin izkutatu muga ilegala zeharkatzearen esperientzia edo. Hoi da. Eta orduan zu jutezea, zure txuritasunetik, zure diruarekin, zure privilegiotik. Zure privilegiotik, eta ordaintzen diozu norbaiti, turra hau egiteko, eta turronek jasotzen zaitu Mexikon,
Eta egiten dute tur bat 6 ordutakoa, eta orduan zuk egiten duzu izango zina bezala mexikar inmigrante ilegal bat. Eta orduan egiten dizute tur bat, turrean azaltzen dira aktoreak zu atakatzera, beste batzuk aktoreak poliziaren papera egiten, eta orduan zuk 6 ordu zola sentitzezea, muga gainditu duten pertsonak bezala. Eta hau da, privilegioaren maila gorena izan daiteke. Urtero, ez da izan bat pertsona joten diren, Run, Hide, The Illegal Border Crossing Experience hori, hortara. Orduan, nik aipatu ditut lekuak. Urtero 250 migrante inguru hiltzen dira, bertan. 2002 urtetik ona, milaka batzuk. Hor norbaitek aurkitu du bere modua horri etekin ekonomikoa ateratzeko. Eta kaso, azaldu behar dena da ez, osnartu behar dena da, horrelako lekuetara bidaiatzea, kaso turismo egitea baino bidaiatu egin behar delako, eta berezik horrelako tokietara, zilegi izan daitekela. Baldin eta baldin badakizu non zauden, zertan ari zaren, zer respetu ari zaren, bertan gertatu den historia ezagutzen duzulako, baina ez hau jolas privilegiatu bat bihurtuta, ez? Hoi da, orduan guk planteatzen ditugu 4 galdera. Igual gure entzuletako batek esan du, ze interesgarri hau, 4 galdera. Lehenengoa, zure turismoaren etekina norentzat da. Hau oso galdera garrantzitsua da, edozein bidaietan, baina bereziki turismo iluna deritzon hauetan. Zure zuk ordaintzen dezuna komunitate horretan bizi denen pertsonentzat da, ze azken finan, beraien ez beharra da zure bidaiaren protagonista. Hori galdetzeko gauza bat. Zein historia kontatzen da? Historiako ze bertsioa ari zara jasotzen? Ze badakigu historia ez da zuri beltza, eta oso kontziente izan behar dugu gatazka eta tragedia lekuetan murgiltzen bagara. Ze adibidez holokaustoaren kasuan, badakigu oso argi daukagu zein izan ziren erasotzaileak eta zein biktimak, baina beste askotan ez dakigu hain ondo. Ruanda adibidez. Ruandan adibidez, eta askotan turismo enpresa hauek edo estatuak berak lehundu egin nahi du historia, eta zuk eukitzeko sentsazioa da, etzen egin txarra izan. Zuritze helburu badago. Zuritze helburu badago. Gero, noiz gertatu zen ez behar edo tragedia hau? Ze ez gaitu aserretzen adibidez, Pariseko katakonbak edo Pompeia bisitatzen dituen jendeak. Ez baitago inor bizirik oraindik gertaera horien eraginpean dagoenik. Hala ere, Ruandako genozidearen oroimenezko monumentuak edo Kambodiako Kemer Gorrien oroimenezko monumentuak bisitatzen ari garenean, hor bai. Ezagutu behar dugu historia, ze bizirik dago oraindik jendea, oraindik eragina jasaten ari den jendea. Ze, guk ez dugu esan nahi joan behar ez denik horrelako lekuetara, guk behintzat ez dugu esango, baina aurretik igual ikerketa pixkat behar da. Eta galdera garrantzitsuna agian, zergatik jo nahi dezu? Zergatik egingo luke inork tur bat Fukushimako uartean, Kiotoko temploen aurrean argazkiak ateratzen jarri beharrean, edo zergatik Los Angelesen izarren ibilbidea jarraitu beharrean Manson familiarena aukeratzen dute askok. Zein da motivazioa? Zure motivazioa da leku historikoak ezagutzea, da sufrimentuarekin empatizatzea eta historia gehiago ezagutzea, edo morbo eta moda hutsa da. Ez dakit, baina azken finean askok diote turismo ilun mota honen gauzarik honena etxere itzultzea zein ona den konturatzea dela. Eta ez alda hori bidaia guztien atzean dagoena. Hala, badugu zera osnortua. Eskerrik asko Goiuri. Ondalain. Bai, zera. Honen guztiaren atzean berri on bat badugu. Eta leno sarreran adirazi dizuegu. Tanato turismoan murgildu eta hainbeste zalantza, norberaren kritikarako eta osnorketarako sortuko duen guztionen ostean, humoretik edo heldu behar diogula bizitzari eta segituan stand-up komediaren inguruan hariko garela eta pixka bat egingo dugula gaurko saioa bukatu horretik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
stand-up komedi edo beste modu batera esan da altxa eta berriketan egin aldala biluzik, ez biluzik, errapaerik ez literalki biluzik barrutik kanpora. Ez da egitu zona. Ja, altxa eta berriketan egin biluzik. Egongo da horrelako. Bueno, igual horrela itxeko aukerarik egongo da. Inigo zoan animatuko zinateke, ez? Ez. Osa, ez datik ni. Ez dakit. Ez, baina seguro norbaiteke indula. Ziur baiet. Ziur. Bueno, honetarako, bierdan bakarra, da, komediante bat bakarrik, estenatokian, mikrofonoa, eta ezer gitxi, igual urapur bateateko, gargardoa, bermuta, edo, bueno. Zentu horretan, protagonistak ez dara mainungo lako karakterizazio berezirik, jantzi arruntekin joaten da, edo jantzi barik, hori proposamena horre utziko dugu. Eta publikoaren aurrean, hori behar dugu. Publikoa, komediantea, mikrofonoa, eta ezer gitxi. Niz pentsatzen, imaginatu ez, sexu ostean oso iztun jartzen den pertsona bat topatu duzula. Izketan ari da. Biluzik, posile da egotea, falta zegoen bakarra zutitzea da. Zutunik jartzea. Zutunik jartzea. Haizu, jartzak izutik, eta jabaukezu stand-up comedy... Baukazu, ja? Nola izan zen, stand-up naked comedy, nola da? Stand-up naked comedy, Naked, da. Bai, baina mikrofonoa? Faribak esan du, behar dala pertsona bat, mikrofonoa eta... Bai, baina mikrofonoa, hola, distantzia motzean beharrezkoa ze izango, ez da? Ez dakit. Jarraitu, Faribak. Bueno, gaiak normalian, izaten die politika, dibidez, realitate politikoa, eguneroko bizitzako ohitura absurdoak, jendearen obsesioak, gizon eta emakumeen arteko harremanekin lotutako edukiak. Eta, bueno, esan bezala, komediante da protagonista, eta, bueno, ikusleak itxuraz benetakoa den historia divertigarri bat entzuten du normalien. Gaur egungo gaia jorratzen dituzte, aktualitatezko gaiak, aktualitatezko pertsona hitz egiten da bie, edo aktualitatezko asuntoetaz, COVID-a, ez-COVID-a, bueno. Exagerazio dosia ere izaten dute, monologo hauek, eta, bueno, tono tragikomikoan kontatzen die normalien. Eta esan daiteke, bakarrizketa komiko on baten gakoa dela, kontatzen denak benetako ematen duela, ez? Benetako historio bat, historia pertsonal bat. Stand-upak formato simplea izaten du. Telebistarako balio du, irratirako, kafeantzokirako, gaueko ikuskizunetarako. Eta, bueno, lokal txikietan egin daitezke, edo, bueno, antzoki handietan ere bai. Eta stand-up komedia generoa, ondo pasatzeko premian oinarritzen da batez be, ez? Bestetaz, da geure buruaz barre egiteko premia horretan. Stand-up komedia bat beste modutara ere esan daiteke, bakarrizketa komikoa, zutikako umorea edo zuzeneko komedia baita. Ameli Gali arte frantsesean aditutako emakumenek esaten man esanaia, stand-up komediarena dela, txiste soilaren eta erromatar palestrarako batailaren artean kokatzen den ikuskizun bat. Wow. Protagonista, komediagilea, agertokiaren gainean biluzik dagoen eroi bat da. Berriro biluzik, Berriro biluzik. Ja, eroia da. Hasia, aurrikuspenekin, pretensioekin, asmo edo ambizioekin. Eta beraren eta ikuslearen artean gertatzen den katarsi antzeko bat dela. Wow. Monologoistak bere miseriez barregiteko baimena ematen digu. Baina baite gure miseriez barreiteko baimenare bai. Beraz, giza atxekabea onartu eta festa bat handi bat egiteko aukera paregabea da. Estatu Batuetan, 20. mendearen erdialdetik aurrera, hasi izan stand-up komedia, eta bueno, hainbat tokitara edatu da gaur egun. 1950 da 1950ko hamarkaden artean, mafiak bultzaturik eta kontrolaturik Estatu Batuetan nightclubak agertu ziren,
eta entretenimenduko ikuskizunak barne hartzen zituzten, komedia numeroak edo zenbakiak barne. Nightclub horiek komediante berri mota bat agerian utzi zuten, publikoaren aurrean agertzen zirenak, pertsonai bat interpretatu gabe eta jantzi dramatikori gabe, lengoaia provokatzaile batekin, historia kontatzen zituztenak. Stand-up komedian pertsona eta pertsonaia gauza bera dira, ez? Hizkuntza oso gordina erabiltzen da normalean, gai soziopolitikoi buruz hitz egiten da, ikuspegi kontrakulturaletik, tonu barregarrian, eta autokritika ere badauka, autokritikarekin hasten da, barreak sortuz eta baita ikusleen artean desatsegina ere eratzen du, ez? Eta, 1910ko hamarkadan comedy clubs izenekoak ere agertu ziren, eta une horretik aurrera stand-up komedia hau masifikatu egin zen. 80ko hamarkadan stand-up clubek euren urrezko garaia bizi zuten. Adibidez, Sarah Silverman, Robbie Williams, Paul Reiser, Whoopi Goldberg, Eddie Murphy eta Jim Carrey bezalako komediagileekin. Egize da gero askok zinera jo zutela edo telebistara. Eta 2000ko hamarkadan estatu batuetan stand-upak berriz izan zuen bere gorakada YouTube, Facebook edo MySpace bezalako espazioi eskerrak. Eta Espainian nik dut Gilarekin hasi zela, ez? 50. hamarkadan. Hola, es el enemigo. Uste dut hori zazala erreferente oso garrantzitsu, Eta, 2005 arte edo etxien agertu komediasko programak. 2005 agertu zen, adibidez, Buenafuenterena, Sé lo que hicisteis, garai baten, Patricia Conde eta Ángel Martinen arteko elkarrizketa horietan, komedia nahiko agertu zen. 1989an, hori Paramount Comedy kanal agertu zen Espainian, eta baita el Club de la Comedia, urte berean. Ez dut aurkeztu gaurko gure... Baina streaming bitartez ikusten ari zaretenok ikusi duzu, dagoeneko gure supergonbidatu, Iñaki Iriarte Valentín. Hortxe. San Valentín. Arratxaldeon da bietorri bigarren kafera, Arratxaldeon. Arpegi arraura jarri dut artek ez da, Astelena daukaguta. Bi aukera dauzkagu astelenekin, Iñaki. Edo astelena, espero daitekena, edo horri kontra egiteko, pixkat frenadaz pasiten gela. Astelena larun bat bihurtu, ez? Oida. Oso larun bat Marianito ordua bihurtu. Gure astelena. Bainakik lehen esan do, galdetutzat nola aurkeztuko dugu zure burue, eta zazte, kariñoarekin. Mesedez. Kariño ez da aurkeztuko dugu gure burue. Iñaki, sumatzeo zu kariñori, ez? Bai. Edo dosi gehiago falteako kariño. Ez, bestela urduri jarriko nahi gainera. Baita, gaina, hili kafe bat atera diogu dagoeneko. Kafe hartu dut, biluzteari buruz hitz egin dago, mingaina ikoska egiten nahi nintzen. Ez sartzearen. Ez sartzearen. Karo, non dago mikrofona? Biluzik egon da, benetan. Nik ez nahi izan, benetan. Bueno, eta hemen isili. Libre sartu, Oso no, txintxo. Sartu gara, ja. Libre sartu hori ere ez dakit. Vale, ondo. Zutunik. Iñaki, nola hasi zinen edo, noiz hasi zinen zu stand-up, komedionetan, edo, zezu komedia gila zara, komediak idazten dozuz, eta antzestu edo ez, baita. Bai. Berez, komedian hasi nintzen, nik daukadan gauza hon bat da, oso erabaki onak hartzen ditu dela, beti. Ze ondo. Bai. 2009an, berez, lan finkoan neukan eta utzi egin nuen komediarekin hasteko. Bai, holako zu normala naiz. Hori da nire maila. Hori oso erabakiona da. Bai, gogatzen zate, ez da, 2010an, 2007an hasi zan krisi hortan, eta 2010an gorenean zegoela, eta orduan erabaki nuen komedia egitea.
Hori izan zen nire erabakietako bat oso erabaki. Oso ona. Oso komikoa. Hori da nire errolloa. Oso ona. Bai, eta aurten, aurreko urtean, 2008an, martxoa hasieran lana utzi nuen, eta erabaki nuen komedia sare bat behar zuela Euskal Herriak, eta esan nuen martxoan hasiko naiz, kotxe hartu, eta taberna joango naiz, komedia sare hori osatzen, ze beste, ez dakit beste gauza batzuko igual itxiko dituzte, baina tabernak inoiz ez. Inoiz ez. Baiztela ondo bizitza? Bai, txarrak enduta ondo. Zuk heldu jozu lasai, Fani, ba? Bai. Ez dakit behar izanik due guk berbaitea, berarekin, baina bueno. Bai. Interakzioa batzutan. Orduan tabernak itxi zituzten eta... Eta planak aldatu behar. Bai, lehenengoa danok erabakirik gabe onartu genuen aldaketa hori izan zen, txangelitzarena. Eta, denok aprobetxatu genuen gauza, zer produktiboa edo egiteko, ez? Bai, benetan? Bueno, bai. Bai, ni saia da nintzen, baina... Itxialiari buruz ari zarete? Bai. Itxialiari kistonete ginetan nio. Benetan esati zueten. Bai, benetan zein zuten. Zerbeza lata kolekzionatzen. Gaztatartapia. Ogia. Bai, zu izan zinen? Oitako izan nintzen. Eta... Ja. Eta listo. Nik kozinatu zerbait egin nuen, baina beste bigarren kafea itxialian kozinatu genuen. Eta nik konposatzeko denbora asko mantzidan, zerbait irakurtzeko, nahiko desastrenez, ez eta oski irakurtzen, eta hemen nahiko irakurla dauzkat inguruan da pixka eta komplejatzen haute. Eta itxialian pixka irakurri nun. Errezeta liburua? Ez, dauket kokteleria liburu bat etxean. Lagun izkute batean oparitu zidatena, horri bai heldu niola gozo. Hori aprobetxatu zenun. Ata nion etekina. Nik pixkat, esan beharra dago ez dakit ikusi ez zuten, baina Twitterren jarri nituen bideo batzuk, erderazko batzuk, zela cocina de supervivencia, eta errezetak egiten ditun, lehenengoaren izenburua zen 3 yogures en un bol. Hori izan errezetan maila. Eta gero, hasi nintzen, euskerazko, benetan, euskerazko batzuk... Ez da tondakeri bat, Zu jatezu jogur bat, eta ematen du, etxeala elikatzen ari. Baina bol baten 3 jogur jarrita, beste goza da, Eta bigarrena jaten dezunean, esatezu, jokezan paboioz. Alare, gozez gelditu naiz, ez? Utsa gelditu naiz, eta 3. ja, kulpa badauk. Ez baina, 3 bol baten sartze balden baituzu, ja, hori sukaldatzea da. Bai, Javi Rivero, azalduko digu edo zein honetan, hor ze funtzio bete dira. Eta gero hasi nintzen, euskerazko bideo batzuk egiten, eta errezeta errezak zan. Traola, R, letra, Z, letra, R. Z eta Zack Morris. Zack Morris. Oatzea zeate, salbatu la kampana, Zack Morris. Zu batzea zeago, Juri? Gerora ezagutu dut. Esan barra nizun. Gero YouTube-en ikusi zen hori. Bai. Hasi nintzen euskerazko errezetak egiten pare bat egin ditut. Lehenengo uste zala txaka pintxoa eta bigarrena patata tortilla betia. Txakakin. Ez, urdai azpiko eta gaztakin. Klasiko. Klasiko, ez bai. Txaka ere tortilla patata barron oso begatzen da, hor badao zerbait. Baina mozteakoan dana alboetatik ateatzen. Baina orduan behatzakin hartu hola eta... Ze bizio. Ze bizio, gauen. Hoi Marianito batekin. Bueno. Hori Marianitoatekin. Klabe. Así que esalek izure tematika guztoko nahi gualdala, elikagaiak edo hori konfinamentoa makarrik. Jatea eta edatea asko gustatzen zait. Guri ere bai. Tabernetan ere bai. Tabernetan ere bai. Tabernetan gauza asko guztaz eskio esan du. Eta nola etxean neon, neonekin behar izan nun. Etxean nik sukaldatzen dut, normalian. Fregatu ere bai, 2 egunetan behin, baina fregatzen dut. Eta holatxe, eta orduan, hasi nintzen nola oso aspertuta neon, eta zauzen barra zeon, errezetak egitea. Ez da besteik. Hori. Eta... Tabernatan orduan zer, esan duzu, tabernazali izala, ez? Ez que, sekretu guztik ateratzen jo, mikroak iriki aurretik esan digo, ni tabernazalea naiz, nola izan desaldia, ez da gizartarako ere, bai? Bai, komediarako ere. Komediarako ere, bai.
Baina ez dizkio orain lotxa guztik aterako. Ez dut uste hortaz asko lotxatzen da nik ere. Gehiagi ez. Bueno, tabernatan orain komedia egitea apurbet gatz, ez? Bai, oantxe bertan, Donostian itxita daude, Tolosan ez dakit nola daun? Itxita. Itxita ere, bai. Toki guztietan itxita dago, ez dakit... Toki guztietan ez, baina gorrin dauden, eremu gorrian dauden... Bilbo ere gorrian da. Gasteize baita. Iruña beste legedi batean dagoelako, irekita dauzka Iruñak tabernak. Tabernak, bueno, terrazak bakarrik. Terrazak bakarrik, eta Lapurdi Zuberoa eta Baxena Farroan dena itxita, eta gainera etxeratze ordua askoz aurrerago daukate. Seietan, o... Seietan. Ez dira liriako gara irikonenak eta komediarako ere ez. Ez, baina beste disiplina batzutan ere bai, batzutan esaten da, komediari ze gurra eman dion honek, eta tabernak itxita daudelako, antzokietan ere egiten da, eta musikarako ere egur gogorra izan da. Azkenian, badaude kontzertu txikiak tabernatan egiten dianak, ez da berdina taberna batean kontzertu bat egitea edo antzoki baten egitea, eta antzokiek aurrera jarraitzen dute, baina tabernak itxita, talde txikientzako edo kontzertu txiki hoientzako ere egurra izan den bezala, tabernako komediarentzako egur galanta. Eta nahi, badakizue, tabernak asko gustatzen zaizki. Bai. Eta ez dakit, baina Euskal Herrian stand-up komedi egiteko azpigiturak badauz, ez dakit, hainbeste eramaten da? Kontatu dizuet zein zen ere intentzioa, ez da? Azpiegitura hori... Bai, ez? Bai. Azaleratzea, edo? Hori izan nire intentzioa. Bai, ez da asko behar. Lehen esan dezun bezala ez da asko behar. Mikrofono bat eta komiko bat. Berez formatu oso simplea da. Bai, eta nahiko merkea. Esan beharra daukat. Bai, estenografian, argiterian, ez da dirurik gastatzen orokorrean. Arropan, batzutan, biluzten estanarentzako bentsat, baina bai, mikro bat eta komiko bat besteik ez da behar, eta oso espektakulo politia izaten da, eta batez ere, tabernarentzako ona izaten da, jendeak oso oroitzapen onak eramaten ditulako. Hortik, eta oso oroitzapen positiboak, erlazio positiboak. Eta gero erlazionatzen du taberna hoi aldarte positibo batekin. Ikuslearen gana ere alako askatasuna sortzen du tabernek, antzokian barre egitea zertxo baite hotzagoa zailago izaten da? Bai, dudarik gabe. Tokiak eta tokiak daude. Eta baina askatuta gertatuko da, kaso ez? Bai, noski. Baina gertutasunak errezago egiten du parrea. Hau da, oantxe bertan oso zaila egiten da parre egitea, eta euskaldunoi asko kostatzen zaigu parre egitea zarata ekin da. Esan nahi, jende asko, bai, parre egiten du, baina barruraka. Dana barruraka. Bai, grazia indizu, bai, esaiozu zure aurpegiari. Atera, kanpora, atera. Eta bai, musukoarekin, distantziarekin, eta gure euskalduntasunarekin, oso zaila da. Espektakulo parregarri bat egitea edo jendeak ondo pasatzea, baizik eta feedback hori izatea oso zaila. Eta tabernatan distantzia hori apurtu egiten da, guztiz. Badaude toki batzutan, badaude 2 metro, ikuslearen ganako daukazun tarte hortan, badauzkazu 2 metro, baina beste batzutan, jendea eserita daukazu inguruan. Inguruan, literalki, inguruan, onduan eserita, zu haitxea zertaz hitzeiten, zure bihotza biluztuz, eta ondoan daukazu tipo bat, beira, bere garagardoarekin, eta argazki guztietan ateatzen da. Eta igual ez dio grazia putikein, eta argazki guztietan atea da, serio horpegiarekin. Barretik igual biluzik guateak lagunduko dugu, ez? Dan hori egiten duzko grazizia, ez? Bitu biluzik dago! Batek egiten du, ez dakit, ez da gustatzen zaidan erraminta bat, baina bai, batek egiten du. Musukoarekin bakarrik. Oh yeah. Oh yeah. Oh mama. Ez da gustatzen zaien erraminta bat oso saldi egokia. Abestien kasualidate izan da, kaparetzari gara entzuten, bienia balare impuglia, eta... Orden humore egitea terapia antzeko bada, ez? Zuri hortik atera jatzu, osea... Bai, bueno, berez esaten da komedia dela tragedia gai denbora.
ez? Eta batzutan ez da denbora gehiagirik utzi behar, tragedia hori atera eta buelta emateko. Eta egia da laguntzen duela, izugarri laguntzen du. Tragedia guzti horiek eta batez ere zure miseria guzti horiek kanpora ateratzeko, horiekin parre egiteko eta behin zerbait eta parre egiten dezunean, garrantzi guztiak kentzen diozu eta pisu guztiak kentzen diozu eta zuretzako katarsi moduan psikologoa aurrezteko oso todo ona da. Bai. Bueno, batzuk behar dituzte bilak, osea, esan nahi ez da kombinatu daiteke bate arazorik gabe. Eta horre monologoak egiterako orduen mugak ero limiteak badauz. Ala ez. Ei, kontuz. Ez! Ja, hori da, mezua, ez. Listo. Bai, bueno, bai, badago bat, grazia putik ez baldin mauke, ez da komedia. Hori da limitia. Kakazarra da, Bai, grazia dauke? Bai, komedia da. Ya está, hori da. Ofenditu egin zaitu nere txisteak. Zure arazoa da. Efectivamente. Zure arazoa da. Igual komedia gehiago behar duzu, Ez zaitut nik ofenditu. Zu ofenditu zea nik kontatutako txistearekin. Vale. Hori da limitea. Argi eta garbi. Grazia izatea. Graziak ez daukala, ez da komedia. Eta zeinek erabakitzeu grazia daukan? Publikoak. Beti. Publikoak, bai. Badago premisa bat komedian, dana publikoak ez dauka bate kulpaik. Porque batzutan bolo mierda bat ditezu eta ateatzea pues, gaizki. Ez, esatezu, jo, eske publikoa hotza zeon. Kulpa publikoana, ez? Zure lana, ez tezu ondo egin, zure lana publikoari parreak ateatzea, ez tezu lortu, eta kulpa, zer da, publikoana? Ez, zuria da. Eko batzutan esati, zuet, nire txistekin sartze zatenen, bai, ez du balion, zure txistekin sartzea esatea, jo, ze txarra, eta par baten egotea. Osa, parraike balin mazu, errespetatu txistea, utiozu, ziegitasun babaukorrek. Ja, goi hori zeko hori asko itezu. Asko itein. Ja, ze txarra, bos minutu lagunik gabe, ja. Joder, tío, goi hori parraiten aizea, zena izu gehiago. Eta handikan 2 ordu eta berriz. Txerrian la. Eta humorea zer da? Inteligentea, absurdoa da inteligentea, edo... Bai. Nondik moitzen da, zuk bai, ez da, bai. Ze guza ezaizu gehiago, arraia edo aragia, bai. Zeintzu die zure baliabideak? Bale, nire preferentziak uste nuen esan bartzen nula, ez baliabideak, ni aserretu egiten naiz. Gauza askokin, aserretu egiten naiz. Baina, absurdotikan enijoa asko, ez dakit zergatik, ni nahiko absurdoa naiz, baina gero etzait ateratzen. Ale subago bezala, ez? Behi rock'n'rolla gustatzen zaio eta gero etzait ateratzen. Ojo giro dramatiko hau. Bai, komediaren ale subagoa naiz. Bai, txan titularra. Bai, listo. Ya está, bukatu. Bueno, eskerrik asko. Gaurko egunez jaio zen Joshua Redman eta bere kantuarekin agurtuk... Zurainik ez duela agurtzeko ordua. Hostia, Yuri, parrea doako ekarrizu hor, Ba, Ni beti ez parra. Baina... Ze publiko nadan. Bueno, behin Tolosan bakarrizketa bat ikusten nahi nitzala bakarrizketa egiten nahi izan pertsonak. Bota intzituzten, Ez izena esango bere bakarrizketa gatuzun eta esan zuen. Bale, itxingo deu. Denak itxingo deu neska honek parreik ez bukatu arte. Bai. Eta jarraituko deu. Eta orduan hasi ziren parrezka are gehiago. Bai, parra mozteko teknika ez da izaten. Igual nahi teintzun, ez? Hoi niri sartu jazte barre. Zer dezue? Bueno, ondo dago, esan du, saio asteakoan esan dugu, gaur, astelena da, baina astelen zantzurik ez diogu emango, eta... Gaur larun bata da. Larun bata, Marianito, Izagirre. Astelenak dira larun bat berriak, ez? Bai. Bueno, eski orain denak dira larun batak, edo denak dira astelenak ez dakit. Dena larun bata. Larun bata, venga, zentra gaitezen pixka. Ez dakit, badaukazu komedia gile gusto gore bat, edo... Eta referente bat, edo... Hoi da, referenteak. Pilila bat. Bai, Bai. Azkenian, bat ez,
pila bat. Lista bat egin barko nuke. Bueno, lehen esan dezute gila, ez? Hortikan astetzen, bai, eta aurretikan Richard Pryor zeon estatu batuetan, ja Eddie Murphy baino lehenuo, ja Richard Pryor. Garrantzitsu dena dariko bat da, ez? Eta gero batea zen Louis C.K. eta gero Louis C.K. pajak egiten zituen jendean aurrean, eta jatzaigo gustatzen, eta horrelako. Egiten? Eta doktor deseope, bai, noiz. Bai, zian hortaz enteratu? Vale, ja, handik ibiliko nintzen, baina. Ego juri, zutxisten horretik nikin dut. Oso horreza baten harinakin sartzea 27 urte dauzkezunen. Baina, gero etortzen da Jun erromatet 21 hogeikin, eta ja, etzea, engazte sentitzen, Bai, ni beti gazte eta erreberde. Aurreko urten izan zen, ez da... Bai. Bai, Twitterren eta zan, eta horreko, bai. Ikatzen zer esan. Eso, ja, beldurrez bizinez. Ni zerrenda iten nahi naiz, a ber, Gila, Richard, Louis C.K., zer gehiago? Elisa Schlesinger. Elisa. I-L-I-Z-A. Apunta, bai, psikologa bezala. Oie eta txokolate beltza, oie, Fariba. Bai. Izugarria. Elisa Schlesinger da, oso ganberra. Da tipa bat, rubia, alta, guapa, modelo formako ze hori, ez? Eta gero dana hautsi egiten du, dalako impresentable bat. Eta, izugarria, asko gustatzen zait. Badago jora bat pentsatzeko, itxusia balin mazea grazioso izan bazula, ez? Bai. En plan, inigo, ez graziosa, etzea graziosoa da. Joder, barkatu, tio, ja, ez da egit. Bai, nik uste zailagoa dala, oso guapoa izan da, zailagoa dala, grazioso izatea, ze tabu guzti horiek hautsi egin behar dituzu. Gabino Diego ateatzen da estenatoki batean, eta egiten du, eta jazta, eta parrak daude. El señor Barragan konsideratzea bakarizketa edo stand-up comedy? Bueno, bakarrik hitzeite dula, bai. Bakarrik atatuzan? Hitzeitezun, bai, nik ere, bai, tabernatan bakarrik asko hitz egin dut, baina ez da stand-up comedy. Zutik egoteko arazoak nitu nian batez ere. Ez zizu galdetuko gaur tarte honen abia puntu izan dugun beste gaiagatik. Edo bai. Ez. Jarrai dezagun aurrera. Aurrera. Fariba, barkatu, ez nizun neten nahi. Baina, ondo baitetzen ari zari gaur utxunea. Jo, utxunea bete. Gaur egun zer entzun nahi dugu? Monologo bat ikusten joaten garen dien. Zer entzun nahi du jenteak edo? Nik uste, ohiko bizitzan, eguneroko bizitzan, entzuten ez ditugunak. Hau da, edo ohiko bizitzan edo ohiko komunikabideetan edo entzun ezin daitezkenak. Horregatik dira politak tabernak. Horregatik eta beste gauza batzuengatik. Baina telebistan ezin dira gauza asko esan, ez? Edo linea gorri batzuk daude. Bueno, ez dakit komentatu dezun edo komentatu nahi zenuen, ni gidoilaria naiz barre librean. Bai. Nik izan behar nizun, olakon batean euskal stand-up comedy eta hartu beharko du, baina guzta izate eta... Bai, eta sartu eta olaxea. Bota, bai, gertu. Telebista da. Eta ez da bakarrik telebista baizik eta telebista publikoa, guztiok ordaintzen dugun eta jasotzen dugun telebista bat, ez? Eta, noski, linea gorri gehiagirik ez dago, egia esan, nahiko askea naiz idazteko, eta, bueno, nik grabatu nuen bakarrizketa bat subnorramak ditzen zana, eta moztu egin zuten, ojo, ez zentzuragatik, baizik eta ni emozionatu nintzalako eta oso luze egin nuelako. Orduan, lehenengo zatia emitzan bakarrikan, subnormalei buruz hitz egiten nun, eta berez nire uste karreraren gorenera iritsi nintzen, ETBek tweet bat jarri zuenean, txio bat jarri zuen, jartzen zuen niako, 2 puntu, jendea subnormala da, punto, eitb.eus. Zego xoa, momentu hori. Izugarria. Eta gorena lortu eta gero, nola egiten dio Iñakik aurre bizitzari? Aldapa bera, kaskoa jarri eta venga. Ez da bestik. Gora jumbardeo beti. Bai, eta, bueno, berez, testu horren bigarren zatia, realizadoria etorri zitzaidan oso
tipo serioa da, eta esan zian, Kriston Parreak indizkiat, eta, vale, lanian. Baina hola ez, serio eta Kriston Parreak indizkiat. Eta produkzioko flipatzen. Zuk parrin dezula, benetan... Barruak aintzun. Ez, kanporaka egintzun, lanian zegola, Wow. kanporaka egintzun, eta esaten nuen, jo, que guai. Listo, lortu dezu dena. Baina, precisamente horretik, ez dagolako ohituta horrelako limiteak pasatzeari, horrelako gauzak entzuteari ez dagolako ohituta, ez? Eta ni astakirten bat naiz, ez? Eta berez bigarren zatian, ez? Testuaren bigarren zatian subnormalei buruz hitz egiten nuen zati hortan, bigarren zatia zailan subnormadres. Ez? Bai. Bira, oen begi irikiak ikuste jut. Txisteak. Oiek dira politak. Txisteak. Ez tekizu parre egin edo ez, eta inguruari begiratzen diozu, baten batek parre egiten duen, mena dukasun. Horren inguruan hitz egiten nuen ez, eta esaten zian realizadoriak Kriston Parreak indizkiat, eta luze dijoa, eta moztu inbarden nun baiten, orduan hemen moztuko deu, ze zu normalez hitz egitea ondo dago, baina aursun normalez hitz egitea igual gehiegi izango, ikusi inbar dezute, Fadibak badaki ikusita dauka, eta defendatzen dut subnormalitza, defendatzen dut hitz bezala, ez? Supranormala eta subnormala, ez? Gaur hotza egiten baldin badu, temperatura subnormala egiten duela, ez? Zentzu horretan. Zentzu peyoratiboetan, evidentemente, ez. Eta hortik hasita, hori linea gorriak zapaltzera, eta ekilibrista moduan hor. Eta justu radarraren aurrean pixka frenatu eta berriz ere hortxe, 85 ez du saltatzen. Eta 87 ere. Eta une baten argazia etxea. Hortxe, mugan bila. Hori lore bada ez, mugan bila. Mugan bila, bai. Oain errapatu zu! Ite nahi nahizela, lehen esan dezuna. Zetxarra baina parezka. Ez du berandu harrapatu, parreza izan eta ezintzun esan zetxarra zan. Hori da. Eskerrik asko. Wow. Hortako nago, zerbitzu publikoan nahi. Bai, bazara, bai. Denon arten batzik zeus. Gauza esan, minutu gutxi gazko, Fariba. Azken alderak jartu beharko izkiogu. Eta niri paralibreko jarduna oso interesgarri bitza zait. Urduritasuna. Zan erbiok. Bai, bena, kortatu. Bota. Bai, ze? Bale, esan diguzu, gidoilaria zea barre librean. Bai. Gidoilarietako bat, bai. Bale. Zuma gidoilari zate barre librean? Berez ni, baina... Berez, gidoia eta idazteko ni nago bertan, eta baina Mirari Martirena dago ere bai, eta bakarrizketak idazten ditu, eta programan egon da, idoiarekin batera, egiten duen biologo horretan, ja pare bat aldiz jondia bilak, eta hortxe, jende gehiago dago, eta bakoitzak bere testuak idazten ditu, eta horrelako gozak, baina, bai, hori zan, ja, itxi dut. Ez nire galdera zan, zenbat jendek egiten dula? Prozesua nolakoa dan. Prozesua itzaten da normalian. Iñaki, ostegunerako gidoia behar dut, bale? Aste artean pentsatzen dut, egiten dut pixkat struktura, aste azkenean struktura hori zakarretara botatzen dut, aste azken gauean produkziokoek esaten diaten non daude gidoiak, eta nahi estetigo, eta ostegun gauean, gau pasa egiten dut, gidoiak Ez que drive-in sinkronizazioak ez du funtzionatu, eta a ber, bizeten gero ordenagailua. Google erori egin da, bai, hori. Eta hau da, astero, beti errepikatzen da zuen prozesu hau. Astero, ne bizitzako radiografia egin dut bantxe bertan. Normalian, segunda zeinentzako idazten dezun, niretzako baldin bada, gai batzuk dauzkat ikutu nahi ditudanak, edo agian txiste konkretu bat okurritu zait, edo horrelako bat, edo irudi bat daukat buruan, eta horren inguruan galatzen hasten naiz. Enkarguzkoa baldin bada, edo norbaitentzako idatzi bar baldin bat zertaz itzen nahi duzu. Ez dakit, txakurretaz. Leire Horbek egin zuen bakarrizketa bat, txakurren inguruan zen, 35 kiloko txakur bat zuelako, eta esan 35 kilo aitziberrek pixatuko txu, 35 kilo, jazta, konparazio egin da dago, eta horrazten zea, ideiak botatzen,
alo loko, baina hola folio baten, eta borobilak egiten, mind mapping ditzen den teknika bat, ez? Erlazioak eginda, ideien artean, eta ideiak erlazionatzen dituzu, eta bat ere zer ikusirik ez daukaten ideien artean erlazioak ezartzen dituzunean, ateatzen dira teoria eta ideia ero horiek, ez? Eta nik normalen horrela egiten dut, kaosetik ateratzen ditut ideia guzti horiek, eta gero ja kaosa pixkat bideratu egin behar da. Hau da, nire bizitzan egiten dudan. Eta zure ametxetatik, igual zure loa ere aprobetxatzeko hor, amets egiten duzu, ametxetatik zeuz atatzen zu? Amets egiteko lo egin behar da, eta horretarako... Ah, claro, lo egiten. Gutxi. Gutxi. Bai, azken aldean gutxi. Baina, bai, prozesua esaten da, bai, kaosetik, pixkat ordenatzera, edo... Bai, eta bizitzan egiten dudanarekin alderatuta, bai, hortxe, joan nahiko paralelo edia. Bai, kaosa eta saiatu ordenatzen. Gu saiatzea batzutan, sarreran, hoi egiten, eta gatzea ideiatan. Botatzen ditu ideiak, eta gero loturak ja... Ja, kaosarena ondo dominatzen zute, eta gero ja ordenatzearena pixka. Kaosa daukagu, bai, guztiz. Bai, baina, bueno, hola da. Ez? Guztua. Bizitza horako da. Entzuleak parraitu, entzuleak guztua da, ez dakigu. Badakigu. Bale, bai. Bai, zu jai gozu. Idazten digute streamingetik. Esateko, ze lotura politak zen sarreran. Ze grazioso edo, ze ondo. Oi bai? Bai. Aizu. Gaur John Ford eta Clark Gableen artekoa bezala, ez? Xiapla. Salt peanuts. Salt peanuts. Joshua Redman garen zuten, gozo, baina orain bai, azkeneko tartetxoan mugildu behar dugu. Nio gustora nago hemen, baina... Bai, baina irratian denbora urrea da. Wow, topiko! Bueno, Barten. Garagardo bau? Bai. Bai, vale. Bai, baina hori gero. Ah, vale. Bai, bakatz. Zuzenien. Bueno, aritu gara tabernen inguruan, aritu gara hemen antzokin inguruan, zein publiko den erresagoa, eta karo, Euskal Herria iritsi eta barre libre daukagu horre du telebista publikoan, eta ez da gutxi. Baina nik badakit, daukagula tipote estudioan, martxoan hortxe zebiela, kotxe hartuta, tabernekin sare bat osatu nahilean, eta konfinamentua iritsi zela, eta pandemia, baina zein da oraintxe sarea, zein da oraintxe realitatea, stand-up komediaren osasun Euskal Herrian, ez dakit, telebistak zerbait lagunduko zuen, baina... Oain Euskailuan dago. Gure zerbeza bezala. Oize ondo. Baina lasai, agurtu arduko guk ere lana bukatuko dugu, seiak hortxe bueltan ditugulako eta zerbeza denuntzeko. A ber, osasuna ona eta usten nuena, baina nobea. Gustatuko litzaiake tabernak berriz irikitzen dituztenean eta espazio kultural horiek irikitzen direnean berriz. Bado figura bat, komedian oso garrantzitsua dela Comedy Club horiek, ez? Open mic guneak, ez? Mikrofono irikiak. Saiatu ginen, noain dela urte pare bat, edo Mikel Bermejo eta Bilok iriki genuen, edo saiatu ginen irikitzen Dabadaban, Donostian, eta lehenengo egunean, mikro irikia dira testua probatzeko guneak, ez? Zuk testutxo bat daukazu, eta noskitzuk paperean oso graziosoa ikusten duzu, eta publikoaren aurrean erakusten duzu, eta asko esposatzen zara, esposaketa da. Komedia esposaketa da, zuk barrunbe horiek ateratzen dituzu, eta zure miseriak, eta broma kalderatzita biluztearen horti datu. Noski, eta txiste bat mundu guztiaren aurrean, hola, gordinean botatzea, esposatzea da, ez? Eta hor irikitzen zea, eta itezu, tatxan! Eta errepente, desertua. Eta horrelakoak mikroirikietan onartzen dira, ze testua probatzea, orduan horretarako dira, ez? Testua probatzeko eta ikusteko aber publikoak onartzen duen edo ez, eta 5 minututxo dauzkazu, probatzen duzu, eta ikusten duzu zerrak funtzionatzen duen, eta zerrak ez. Eta niri hori oso garrantzitsua iruditzen zait, komedian horrela lan egiten delako, ez talako antzerkia, ez? Lehen kafearen momentuan hitz egin dugu, lehenengo kafearen momentuan hitz egin dugu, eta bigarrenean hitz egingo dugu, bai. Komedia ez da antzerkia. Komedia ez da antzerkia, eta aktoreek esaten dute, ez, testu bat defendatu.
komedian ez da defendatzen, komedian atakatu egiten da. Vale. Beti. Eta testua zure herramienta da, zure arma da. Ez, estatu batuetan, edo, bueno, inglesez esaten da kill the crew, esan, bueno, crew, esaten da? Crew, esaten da, ez? Bai, kill the crew. You are killing them, ez? Hori da, publikoa akatzen ari zera. Agresiboa behar du, ez? Eta hori ez da antzerkia, ez da defendatzen, atakatu egiten da, eta publikoa akatzera zoaz. Eta hori da, sentsazio sadiko bat daukazu batzutan, jendea ikusten duzu parrezka, bakitzu momentu horiek parreza izala, eta ezin dezula arnasik hartu, eta arnasi hartzea zoazenen, berriz parrea datoz, eta olatu bat bezala joa, ez? Eta olatu bat eta beste bat, eta sentsazio sadiko hori, izugarri polita da. Estenatokitik jendea ikustea sufritzen, porque jendea sufritzen nahi da parrez, baina sufritzen, sentsazio sadiko hori, mira, jarri du, sadiko horpegia jarri du, probatu egin nahi de. Horretarako daude mikroirikiak, eta hori egin nahiko nuke, eta ikusi eta azken aldian, uste baino komiko gehiago dagoela, edo komedia idazten duena, eta ausartuko litzakeena, probatzea, eta probatu inbar da. Mikroiriki horiek neurri batean demokratizatzen dute stand-up komedia, ematen dute aukera inor bertara hurbildu eta proba horietan murgiltzeko, esan daiteke demokratizazio horri erreparatuta barrelibran ere heldu diozuela horri, ez? Eta inoiz hortan aritu eztenari, mikroa, kamera, babesa, laguntza, eta toki bat ez dela gutxi, eta sustekotik ere egongo zen, ez? Ari dira funtzionatzen oso ondo bat baino gehiago. Bai, egia esan, bai. Kantariak, aktoreak, bertsolariak, pixka danateraik dago. Eta guain berez, iriki eginda casting bat, eta jendea bideoak bidaltzen nahi da, eta kriston harrera. Izan du, aztakit atzo eren egun, ez, aurreko asten behiratu nun, eta aztakit 40 bat bideo zeuden. Eta, ez ditut denak ikusik, baina baten bat bai, eta ostras, hor kantera badao, Badao kantera bai. Ze ona, Robi horrek eman dizagula barre asko egiteko aukera, baina orain bai, arratsaldeko 6ak gainan ditugu eta agurtu egin behar dugu Iñaki Iriarte Valentin, zuker izango duzu lana egiteko, eta orainik astelena da, baina osteguna hor bueltan da, eta gero Draifarekin eta arazak izango dituzu. Bueno, eta uda ekarri gozko, gaur Iñakik, ez? Beroa, eguzkize. Bai, astelen larun bati hartu hau. Baren bai, aipatu dugun Joshua Redman kuarteten abesti honekin agurtuko dugu, saxofoi jotzaile handi honen urte betetzea delako gaur, eta horrela aukeratu dugu, eta haren musikarekin agurtuko dugu. Fariba, datorren astelener arte. Arkere izan dezala larun batu zaina. Iñaki Iriarte nahi duzun arte, bigarren kafe hartzeko daukazu, bat hartu duzu gurekin. Bigarna, hirugarna eta garagardoa badakazutela esan. Bai, badaukagu eta bermuta ere bai, eta pentsa, gure fondo beltz hortan, gure teloi hortan, foko pare bat jarri, eta stand-up komedirako leku borruza daukagu, beraz ziba lurrengoan egin badugu zerbait. Itzeingo dugu. Marianito mikroirekia. Hori da. Juri, zuri bihar arte. Bihar ez alda bai gandea. Ez, zoritxarrez ez. Eta entzulearen ere, gure eskerrona horre uinen bestalden izategatik, bihar gehiago arratsaleko 4etan, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafea. Eskerrik asko, bihar arte. Brian Blade. Keep calm and bigarren kafea.